Egunon ikusentzuliok eta ongi etorri Aloñako igoerian 21. ediziora. Behatziak eta 20 jotekoa dira eta minutu gutxi barru hasiko dira korrikalariak. Oñatiko plazara gerturatu eta irteera puntu hortara hurbiltzen. Iban Agirrezabala, egunon, zeuri be? Egunon. 21. edizioako ja Aloñako igoeriak, eta hortengoa berezia da, nobeda batzuk eta badauzelako, eta baina bestalde batetik, baita, ez da, jaskenen urtetako parekatuena edo, eskakintxesun ondixena egongo dana, favoritu ideo kixonez. Bai, esan, azken momentuko baja batzun ondorioz, abanikoa gehiago zabaltzea, orduan aukera gehiago bai lasterkarintzako, eta, lasterketa polibiat ikusiko dela nik iruditzen. 22 kilometro eta erdi inguruko, eta 1868 malda positiboakon lasterketia izango da, ez dakit zelakua aurre ikusten duzun. Girua bintzat, paregabia, korrikalda isentzat. Bai, hemen beran gu gauden lekun, giro lainotue, baina goran usteot ja altxata eta giro paregabea, bero handi gabe eta korrikaiteko primeran. Hemen ikusten dugu, jendia gure paretik pasaiten da biela, beroketa ariketakin hasitia. Zeu ja makina bat bide errinako zara 3, okerrez ban hau, Aloñako igoeria, baina hemen inguruan sarri ibilitako, ja, aspertutatan egongo zara, hemen korrik egiteena. Ez egi esan lasterketa paregabea da, eta, hemen ikusi jaunok azkenen lasterketa aurretiko nerbioik kendu nahien edo ze dena ondo dagoen edo prestatzen eko hiela eta, irrifarrekin ikustea jendea eta, Gogotxu dauz, gebe bai. Ez dakit zure karrera aurreko momentu horri zelauak izaten ziren, zure urduri goten zan horretako zinen, ala tranquil hartza zeben? Asera gazteta gehiago ginenen bai, eta gehiago ja esperientzia hartzizu momentutik aurre kontrolatzen ikasi dut, eta, behin karreran sartutakon ja nervio guztik guten die eta jazta. Ikusentzulioi jakin goiena telebistan goiena .eus atarixan eta Aloñako igoeran YouTubeko kanalian ikusgai egongo dala lasterketian zuzenekua, gu hemendik egongo gara lasterketan ziar pasaiten dana komentaiten. Eta 2 pertsona egongo dira bai bizikleta gainean eta bai korrikalariak jarraiketan eta droneko irudixak eta ibilbidean ziar ezberdinetako irudixak eukiko ditugu. Eta esker berezixak emutia, lastarketa hau dara antolatzen lagundu dauen babesle danei eta bereziki onera grupi. 300 bat korrikalari, 330 bueltan egongo dira hemen irteera puntuan. Baina Iban, zeuta neu harrituta gauzen, isa 900 izenen mute, asko, oin urte batzuk ezarri izan sosketa bidezko izenen mute horretan, kanpuan gehatu behar izan dienak, baina 900 kopuru haundixa da, izugarri da, ez? Aspalditik datorren boom hau dau hemen mendi lasterketatan, eta denantzako lekuen nola ez daun, modu egokina iteko izan da azkenen zozketa bat. Eta demokratikoena da azkenean. Azkenen normalita jende hori denak sartzeko behar dan sistema bada eta horrekin bideratu gara da. 830 pertsona izan zian izena emune bainak eta gainera, hemen inguruan dakun paraje honekin eta jentiak lehen hau komentaiten gebitzen, taldekako kiroletan eta ibilitako jentia, edo akaso bizikleta munduan batzuk eta gaurkuan favorituen artien baten eukiko dugu, baina asko kemuten daue, mendirako salto hori. Egi esan, zuk esan duzun bezala, hemen dauden parajeokin, zein ez da jungo hor mendibuelta bat ematea, eta horrekin batea, ondokoa ikusen balian duzu mendil lasterketatan hasten dela, zure animatu itentzea ez. 830 izenen mute, 330 bueltan esan ditu, hemen egongo dian korrikalariak, horreitetik 280 gizonezkoak izango dira, eta 39 emakumezkoak isa 10 da kopurue, baina deigarrixena da parte hartzaile danetatik oinatierrek 101 izango diala, eta 101 horreitatik, Iban, 27 emakumezkoak isa la ordena. Eta 39 emakumezkotatik, 27 oinatikoak. Esanguratsua, datua. Oso datu esanguratsua eta pozgarria, ez? Emakumekoke mundu honetan epitimak eixo sartu dila eta txalotzeko da. Goraka da hoi eta, haike disfrutatzen duen gaurko lasterketakin eta amaitzeko aukera.
Berbain dugu, lasterkari xez, hemen ibilbidea ikusten bagabiz, pantailan, ja aski ezaguna dan ibilbidea da. Eta plazia ikusten dugu poliki-poliki badabiela korrikalariz beteten, ja 5 minutu besterik ez da falta. Irteera Aloñako igoeran 21. edizioa azteko. Eta guk azkar favorituen edo, ustezko favorito horrein errepaso egin guz, hasieran komentu dugu moura. Ez da, jaskenengo urtetan ez da jalako zalantza, dalako ezabalik ondan karreria, Iban. Bai, azken urtetan beti, izen batzuk egon du hor lasterketako favorito bezala, eta urten azken orduko baja horiekin, abanikoi zabaltzen da, izen gehiago sartzen die podiuma edo aurreko posuetan egoteko, eta hemen. Imanol Goñi daku horreiako bat, 3 urtetan Aloñako igoeria irabazia, derrigor sartu biharreko izen bat, gaina Aloñako tontorreko rekorra behana da. 2018an 48 eta segundo bat, oker ez banau, hortxe sarri eben errekorra, eta gero, bestia beste, hemen debago indar bat, Aimar Larrea, Raoz taldekua, beak askotan esan izan dago, denboraldiko sasoi honetarako prestatzen dela bea, eta Gatza Trailen 2, Arrasate Udalatxen 7, Antzulako 8.000 3. Injakua, eta gero Mikel Zabalegi, Josu Urrestarazu, ez da zeuk gizon eskotan beste izenen bat edo aipatuko zeken. Bai, hor daude, ingurukoak dienak Asier Azkarate, Arrasaterra, 2025 podium eintzuna baita ere, Aiara Menditaldekoa, ondoren dauko Irazu Aranburu Mailabiarra Gaikar ekipokoa, 2022 3. intzuna hemen, eta horrekin batera beste ez, Ibai Angulo, Domusa teknik lanako taldekidea, duela aurreko asten Kilimonen lasterketa motxoen garaile gertatu zena, eta batzuk badaude horretik esan duguna abanikoa zabalako. Emakumezkotan berriz, Malen Osak horrein aste pare bat edo iragarri eben, tarte batez, mendi lasterketan parte hartziari itxiko hotzala eta horre zabalketan dago. Parte hartzea, irabazle posible horrein abanikua. Ainara Uribarri, Herritarra, aipaketakotan, Joma taldiatik fitxatu barri dauena eta 2025ko lasterketan 3. inebena, Lara Estebanez Igaz 4. eta Usua irigoien, zezanik ez, Getariarra hortxe ibiliko da. Eta irudiotan dako, Oñatiko plazia esan dugu, minutu gutxi barru hasiko dala lasterketia, eta ja dagoeneko ikusten da, jendetsua pilatu dala hortxe irteera puntuan, eta bizpairu minututan infernura joan biako dira, ja deabrua prestatzen bagabitz. Honek emango hasteko agindua. Eta ikurra bihurtu dana, hemen bengalia isutu eta lasterkari danak infernurako bidian eta ongi etorrisa emunaz jartzen dituena. Infernua aipatu dugu, ez dalako edozin lasterketa, eta ez dakit, bako 3 etapa edo, Aloña arteko bide hori, gero Kresteixo dana eta jaitsieria, eta... jaitsieria luze bat. Aloña lehenengo aietxiak ez gutxi, esan gura. Ez behin Aloña indo eta hendik asko gatzen da, eta esaten da, askok esaten beduen bezala, zegama txiki bat bezala da, partzialek eta ikusita, eta lasterketa oso gogorra. Korrikalari danak prest daueneko eta danan artetik aurten hasieria emungo xauen protagonista nagusixena, espada nagusixenetakoa, plazako irudisa jasoko ditu beriala, eta danak urduritasun puntu horrekin egongo dira hortxe droneko irudisa, gero eguardi partera beriala bete eta gehatuko da, eta ikusten dugu urtera puntutik sugarrak atalaten, gente dana prest, eta hor Ainara Uribarri bedako, Xabi Urbina ikusten dunik hor, Asier Azkarate, protagonista askotxo egongo dira aurtengo Aloñako igoeran, eta esandakoa, pare bat minututan hasieria emongo xau. Garrantzitsua, hasiera partidan, azkenengo urtetan tartetxo hori zabaldu izan dagoea, Aitorra Juriak eta hor lehenengo postutan geratu dianak. Ez dakit jaberra aurten, halako
trebeik atrebiuko danik egongo dan. Nik uste baten bat saiako hala, ez, erritmoa bere erritmoa jartzen edo bere puntutxoi jartzen, ikusi behar norbait zein taldetxo ateatzen den edo aserako maldatxoitan, baina nik uste norbait animatuko hala. Hasi eta beriala dago gainera, lehenengo malda hori, aginak ez dutu bihar. Bai. Aurre hileko. Bai. Bueno, gu dano prest, ia minutu, kanpaia joten dabitz, 9 darrixak dia. Puri-purian. Han danak, korrikalari danak prest dut, bat baino gixo urduri egongo daia, 22 kilometro eta erdi ez talako gutxi. Eta gu dezien gauz, Ikusteko, urtengo Aloñako igoeriak zer emungo dauen, izan be, aipatu dugu. Favorito garbirik ez, burrukan egon lehizken korrikalari asko bai, eta bate baino gehiago badaki zer dan, Aloñako igoerako podium horretara igotia, eta urtean, ziur horren danan bile jango dela, sarixean bile jango dela. Gero komentago dugu, zer sari dauzen, bestia ziren komentatu dugulako, urtean nobedade bat badauelako sarixei dagokizionez, eta, lasterka izentzaia horrik jakin badakixe, ikuslientzat jakin guztira zei anoa postu gongo diala, lasterketan ziar, urtia gaine 4. kilometruan, Aloñan bertan 8. kilometruan, eskiztan 12. Lizartzan 16. kilometruan salditok izan, beheranzko bide hortan, 19 eta erdi kilometro hortan, eta noski, helmugen, injarrak atzea berreskuratzea importantia izaten dalako. Hortxe zeuekin, plazako irudixak eta aurkeziko da, Aloñako igoeria. Hasi da, deabrua, beak azten dagoelako beti, lasterketia, Iban. Eta lehenengo lerro hortan, lasterketako lehenengo lerro hortan daueneko, lehenengo postutako burrukan egotia gurako dauen lasterkeixak prest dauz. Eta segundu gutxi barruan hasiko da, daueneko hasi da! 21. Aloñako igoera, eta hortxe duzue. Lasterketa hasierako irudixak. 300 eta 30 lasterkari inguru, 327 korrikalarik emun hau izena, lehen esan du moura 286 gizonezko, 39 emakumezko, horreitatik danetatik 101 korrikalari oinatiarrak, eta daueneko, Lamiatek iruntz bidian, ondio eukiko daue korrikaldixa, baina lehenengo aldapatxo hortara, ikusten dugu bakoitza atzekaldian bere ritmoan, baina lasterketa hasieran Iban, injarrak neurtzen emuten dagoenez, hasiera korrik. Bai, horri ikusten duen bezala Josu Urrestarazu erritmoa jarri nahian bezala, hasieratik pitimat talde horretatik tiraz, pelotoietik tiraz, eta hemen behin karretera iristen ganean lapatxoa hasten da, eta bide txurra harrapatuta eskaileratxo batzuk eta maldatik gora igota, Lamiatik bidera jongoia. Hor ikusten dugu, makina bat diala, ipatu dugu, urte batzutan tokau izan dela, taldetxotik tira egin eta ies iken dauen korrikalari horretako batzuk egotia, eta gero akaso lasterketan bakarrik inoen batzuk egongo dira, baina enbuten dagoenez, injarrak neortuko daue, hemen badabil korrikalari bat tiraka, baina Josu Urrestarazu da, Idia Zabaldarra, asistaleko korrikalarixa, gainera, Gabiriko leharrei lasterketi irabazi berri dauen korrikalarixa, sasoi betian joko zen, Aloñako berara. Martxoan horre beste lasketa batzuk egiten da irabazten podium egiten egon da, eta beti gustatzeo aurrek alden hor sasoik puntun daunen tiraka egotea, eta ikusten dut tartetxo txiki bat atea daula, aber noraino zeitzen duen hola. Horrorki pabesian sartuko dira, arreginuntz bide hortan sartuta, eta poliki, Lamiategi, Urtiagain, horre, ez dakit, lehenengo inflexio puntotxo hori izaten den, Aloña aurretik Urtiagaina eta Belar aldera, zein aioko etedan lehenengo, ikusten dugu, tartetxua Bai. Gertu baina, tartetxoa horre ematen duzea, baina segundu pare bat, eta
distantzia batea eta bea konfiantza hartzen baldin bau, seguru jongo da. Gaina korrika aiteko lasterkari bada, korrika aitea gustatzen lasterkari bat, beraz, ber, ikusiko du. Hortxe irtera puntua, errepikapena. Esan dugu, Aloñara jeiten danak, Aloñara lehenengo aiekiak eser gutxi esan gura dagoela lasterketia bea irabazteko, baina saritiako bat, bai da, Aloñako tontorrera errekor hori lortzeia. Imanol Goñi den hau, parte hartzaien artian dau, eta aprobetxoko dugu sarixen, gaurtengo sarixen errepasu egiteko. Aloñako igorako podiumera egoten dian 3 gizonezko eta 3 emakumezkoek. Lehenengo zelkatuak 300 euroko sarixe, onera Juruk Geilana sarixe eruango dau. Bigarren zelkatuak 200 euroko Caja Rural sarixe eta 100 euroko Servimek mekanizatuak sarixa. Hirugarren zelkatuak lehenengo 3 veteranuendako garaikurra begongo da, gizonezkotan eta emakumezkotan. Lehenengo Oñati errekbe, eruango dau, euren garaikurra 2 modalitateetan. Esan dako moura, Aloñako tontorreko errekorra gainditzen dagoenak 100 euroko sarixa lortuko dau. Hor garrantzitsua azpimarraketia, Aloñako gurutzea gaineko igoerako errekorra apurtzia lortzen dagoenak, derrigorrez lasterketia denporaz amaitu biharko dagoela, bestela ez dagoelako sarixa jasoko, eta horretan Aloñako igoerako errekorra gaur egun gizonezkotan Imanol Goñi dako 48 minutu eta segundu bakarrekin, eta emakumezkotan Maite Maiorak 56 minutu eta 30 segunduko denporakin. Gero, Aloñako igoerako lasterketa osoen errekorra, gainera azken urtetan ondu dituzte, Ibai Larreak eta Malen Osak. Ibai Larreak 2 ordu, justuan ondu eben 2024an, eta Malen Osak 2023an 2 ordu 18 minutu eta 34 segunduko denpori egina, eta errekor hori ontzen dauenak 100 euroko sarixe izango dau. Kalibre sarixa, Buetraiz tontorretik lehenengo pasatzen danak lortuko dau, eta Aloñako tontorrera igoten danakin pasaien dan moura, karreria denporaz amaitu biharko dau, eta 100 euroko sarixa jasoko dau, errekorra ontzen dauen horrek behar. Gari bainoz sari berezia badaku, Oñatiko produktuekin osatutako saski ederra jasoko dau, Oñatiko Alkoitik 57. pasatzen dan korrikari horrek, eta lasterketazieran aipatu dugun nobedadia aurtengoa. Sagaz sarixa, aurre gurtian zendu zan, Asier Sagastizabal Sagaz, Oñatiarrak tantolakuntza lanetan urte luzez egondana, eta haren omenezko sari bikoitza izango da, Artzamurutik helmugara jaitsira, azkarren egiten dauen korrikalaisak, saski eder bat jasoko daue eta errekorra usten dauenak 100 euro. Kasu hortan, gizonezkotan, Jon Utzinkak 32 minutu eta 58 segundukin dako errekor hori, eta emakumezkotan Malen Osak 37 minutu eta 55 segunduko denporiakin. Iban, ikusi dugu, lasterketia hasialaz bat Josu Urrestarazuk lehenengo tartetxu hartuta, baina dagoeneko ja harrapo daude. Ja juntau zizkio hor ikustegin hori duditan Ibai Angulo Donbusa taldeko korrikalaria, Irazu Aranburu, Mailabiarra, eta beste batzu ja gertuatu zaizkiola, ja guain Lameatik berutz abituko dira Arregi Ostaletik bera, eta gero irudiak ikusten dituen berriz ikusiko dugu, ze nola kolokatu diren, eta aipatu duguna, favorito garbirik ez dauenez, borroka hortan egon lehizken korrikalari horrek, edo guk aipatu ditugunak bintzat. Tiraka, lasterketia luzia izango da, gero, baina Aloñako tontorrea jauta kresta dana dako horretik, eta irutatikian edo kaso banatuek lasterketia, Aloñara lehen kilometro gehaketan dialako. Ordu eta piko gehatzi delako handiken metara, eta kristerioan betikoa ez, azken habilidade handina dakena edo mendizaletasun puntu idaukenak tartetxoa tateatzeko aukera auke, eta gero indarrak ondo gordezkio, azken jetxiran, Artzamurtik aparte, indar gehiago eman dezakela sariez, eta sariez aparte lasterketa behar, bai. Aipatu biharra dau, jaitshiera hortan, oin hilabete batzuk egin zituen euritiekin eta kontu horri danakin duen antolakuntza gokidiak ibili ideala,
bidia garbitzen edo behintzat alik eta eruan garrixena eta alik eta onduen jareten dana dala, ez da lehenau egoten zan mouko ondo eta korrikalaixa kontundixekin ibili beharko dira, minik ezartzeko noski, hori garrantzitsuena izaten data, baina ez dagoelako, egoera honenian, jaitsiera hori. Ez da zehazki zu jakin duzu baina hobeto zer puntutan dan, baina aipatu beharra dau. Bai, hor 17 kilometroa edo balkoiko jetxiera famosoa beti izan da nahiko traketxa eta bustia eta hola, baina jetxiroi ondoren, oen dela hilabete batzuk zuk esan duzun bezala, ur jauzia hondik egontzien hortan, dena mendie mohituta gehatu zen, zulo batzukin, harri guzti mohituta, eta zona traketx eta arriskutsu batzu badaude. Baina, atzo pixka bat rekorrida ikusten da honitzela, eta ikusten nuen antolatzaileek bidea nahiko txukundu, eta pixka bat atondu zuela, eta, aber inor minik ez zituen hartzen, eta ez da sustuik. Tira lastarketia hasi berria aurki Lamietegira bidian egongo dira korrikalariak. Komentatu dugu hasieran giro paregabia dauela korrika egiteko. Ez dakit zuri zela guztaik ezatzen, aloinakan behin baino istutan 3 alditan parte hartu dutako zara, eta hemen badakigu, baldixa egun batetik bestera asko aldatu lekela, eta horrek ez dakit, korrikalarian planifikazio hortan eta lasterketia aurre ikusteko modu hortan eragin eukiko dago. Ez dakit ze goera, ze klima izaten den onena hemen korrika egiteko. Klima egokina, lasterkari eginak esango dizuen bezala, 15 gradu hogei tarte hortan da. Azkenean gorputzak refrigerazio puntu ona dauke, eta baita ez du beharrik ez hidratazioa bestekoa, eta nekia ere lehenago zehatzen dalako. Baina, gaurko giroa paregabea da, goran oso giro ona daula esan diate, orduan, nik uste lurra ere ikusten duen bezala baina imaginetan nahiko lehorra dau, azken egunetan ez duelako ebi asko egin, orduan, korrika egiteko eguraldi aparta. Hortxe ikusten dugu, dagoeneko, Aimar Larrea behortartian badau bere izena aitatu dugu, haren anai Ibai Larrea, beste kontu batzuatik ezin izan da Aloñako igoeran egon, pena handiz, arena dalako gaur egungo errekorra, eta hemen baiara inguruko lasterketetan topera da bielako. Bai. Zuk esan ez bezala nago gatza gozean karreran, eta, hemen ikusten dugu irazu orain ritmoa gartzen, Josu atzetik eutsi nahien, hau Lamietegetik urtia gaineko bide zatie da, zati korrikalarie, pista desente daukolako, eta hemen indarrak neurtu merritzetik, ez gehiagi eman ezkio korrikako hortan gero Belarren gora eta Aloñan gora indarrak xautu iten dira eta gero bukatu inbehar da, esan du bezala. Maiabiarra sartzen zeren zeuk, favoritoen artean, edo bintzate burruka hortan egongo danen artean, ezta? Bai, azken aldin ez dakit asko lasterketa asko inditu, baina hemen podiumin indako da, eta hemen, eta gaurre favoritotan sartzen dugu, eta ikusten da bezala momentuz bintzat ez du failatzen. Tiraka da ditz bat eta besti errelebuak emuten, baliteke poliki lasterketia aurrera fanala, taldetxua apurketia, baina ez dugu bi korrikalarin arteko edo 3 korrikalarin arteko lehia aurre ikusten izan be, badabitz, bospasei, multzo, iesinako multzo horretan, eta politi izango litzake. Holako, talde haunditxo batek, lasterketan zati haundi bat ereikia.
gustoa etorri naiz, goguakin. Aztia ez dut kalentura pixkatekin paseatu, baina, bueno, ez da bezkusaik. Kriston ilusioakin preparatu dau eta topea. Azkenean, anaia bezin izan da etorrezta? Ez, estatu batuetan dago, makina montatzen Sora Luze enpresatik junda lanea, eta, bueno, alde hortatik bintzet, arerixua gutxiago. Zuetako infernua da hau, edo ez? Ba, hori izaten da, nik ez dut segula probatu karrera hau, bueno, neukan gogua probatzeko, baina munduanak esaten da oso gogorra dela, zirkuitua probatu dut, baina diferentia karrera nino probatzea suabe etortzia, orduan, gaur konprobakot. Favoritu ez errendia, azkenean nahiko lausotuta geratu da, izen handi batzuk eta zura nahi tarteko bertan bera estelako etorriko, ez dakit, zeu zein tentzinoak izatotzen? Bueno, ni alik eta honen eramute etorriko naiz, eta nik uste dut, igual Ibai ez onda, bueno, favorito importante bat ez daula, baina igual jende oso ona dago, nik hor listi ikusi dut eta 10 bat izen etortzak burura oso ondo ibili lehizkenak, orduan maila ona. Oso ondo, gozatu. Eskerrik asko. Perfecto, bai. Esker. Nei, bai. Bueno, Joa, minutu gutxi batzu falta karrera hasteko, zela dauz hanka horrek? Bueno, hankak ondo urduri pixkat, baina gogotsu, ilusioakin eta bertzateatzen den. Zela bait, zuetako etxeko karreria, ja. Bai, hori da, ja urte batzuk oinatin bizi naizela, eta ondo zautzetxut hemengo txokuak, eta horreke, apuntu bat emateizu ez, konfiantza gehiago eukitzeko. Zer burukin zatoz, gaur? Helburua gozatzia, danan aurretik, dago dana ematia, aldeten dana emangoet, eta disfrutauz hemen jende pilu dute ikusten da dana, eta animo hieke, goraino hilotzexu errez, oseak gozatzia. Izen handi batzuk aurreztia gango hemen, Oiana Kortazar edo Malen Osa adibidez, ez dakit horrek ze aukera emuten dut zuen bestioi? Nila urtetxo batzu badi ez dutela enaula konpetitzen serio, baina, behira animo pila bat ez Malenei, eta hoxe saiatuko gala aldeun onduen egiten beste danok. Oso ondo, gozatu, eskerrik asko. Zuei. Mikain, eskerrik asko. Vale. Bueno, Mikel, Aloñok egoera bertan dau, ez dakit ze helburukin etorrezean gaurkoan? Ez dakit seguro zeatakoan. Arrasaten eskintzen da gero guain martxoa artizka junda, eta ez dakit lehenengo karrera da 2 hilabete eta gero, orduan ez dakit nola nabien, eta hoxe, gehiago nire burun kontra, beste kontra baino gehiago, denbora tarte bat dauke burun, eta hoxe, horren bila. Proba modura aborra baita zure burua zela duen ikusteko? Bueno, berez, baina helburu bat zan eta helburu bat da, baina jakin gabe nola gauden, aldan hain eta hau disfrutatzeko karrera dela eta aldana. Baina izen handi batzuk ez datoz, baina beste batzuk batoz baina? Bai, okerrez banao Ibai azkenen bakarri dator. Ibai bestator. Zein? Ibai bestator, Aimar dator. Aimar, bueno, antzeko. Bai, ostras, izen asko, horre saltxatzen ibili nintzen eta topa Aimarra desente gara estiongoa, baina hortxe horren burrukan, a ber. Gozatu. Berdin, eskerrik asko. Perfecto. Egun honeskak, Aloñok egoeria hastiar dau, ez dakit zela dauzen hanka horrek, edo nerbix horrek, edo dana alakoa? Hankak, ondo esan behako, nerbixuak, bastante nervioso, egixarren da, nerviosa, bai. Zeu miren? Nire oso nerviosa, lehenengo aldizia, así que... Ez dakit ze helburukin zatozein? Ne helburua, akabotia eta minik esartzea, horrekin pozik. Zeu miren? Disfrutaitera, hoxe helburu bakarra ondo pasaitea. Oso ondo, ber lortu zuen, eskerrik asko. Aizuei, Perfecto, vale. Bueno, Jokin, Aloña beste urte batez, hemen dau. Hori da, etxe inguruko karrera bat, askotan ibiltzen gazen zonia da, eta oso gustora itxen duen karrera bat, netako egitza esan da urteko politxena rekorrido aldetik, duda gabe. Guten dago gaina egualdixa belagun eukiko zuela? Bai, behian garbi dago, baina goizan ikuste dut lainua egongo dela, eta goizan kontu zibilidakoa, belainu hau ez dut uste jongo da, nik gaurko egunean goizan da. Zela dauz hanka horrek? Ondo nik uste dut, ikusiko, azkenean, hemen beste maila bateko korrikalaixa dare, larrea eta holako jendia, beste maila batian dago, nik uste dut txukun etorri nahi zela, baina horretatik urrun. Larrea ipatu zu, Ibai Larrea eta Aitor Ajuria ez etorriko azkenean. Horrek ez dakit ze mesede hileken? Hala eta Euskal Herrian egizak maila altua izaten dela, Ajuria eta Ibai eta holako korrikala isak, holako lasterketa batian 6 minutu gutxien ondo sartzen dozkuen karreria da, eta holako jendia ez egotiak egisa da, maila pixkat bajau itzen da bela,
Baina, bueno, hortarako garegu bigarren hirugarren linean. Ondo, suerte. Venga, gerarte. Perfecto. Aukeratu zure beharretara ondoen egokitzen den kidetza. Edozein modu, leku eta unetan egon nahi duzu informatuta, kidetza digitala zuretzat da. Paperean irakurtzea gustatzen zaizu, baina epapera ere probatu nahi duzu, aukeratu kidetza pertsonala. Abantailak etxekide guztiek aprobetxatzea nahi duzu, ez ahaztu etxekoak kidetza ere badugula. Egin zaitez Goienakide. Aprobetxatu Goienakide izatearen abantailez. Goiena eta puntu aldizkariak ostiralero jasoko dituzu. Tokiko komertzioetan ere deskontuak eskuratu ahal izango dituzu, eta hilabetero askotariko zozketetan parte hartzeko aukera izango duzu. Horrez gain, kuotaren 30% jasoko duzu bueltan errenta aitorpena egiterakoan. Eta gainera, martxoaren 31 arte, Arrasateko Meka gasolindegira gasolina bila joaten direnen artean, gasolina depositua betetzeko bonu bat zozketatuko dugu. Animatu zaitez parte hartzera. Protagonistetako batzuk, larreatarrak aipatu ditugu, lasterketan ziar, beha zer esan nik ez, etxabea nahiak be, hemen inguruko lasterketa honetan, euran dan emuten, eta lehenengo postu horrekian, goiko postu horrekian burrukan ibiltzen dira. Eurak protagonistok entzuten gebitzela baina, ikusi dugu urtia gainera aiau barri, urti gainetik pasauta, eta aipatu dugu. Esturketan dabitzela, lehenengo postu ondo jasen horrek. Bai, horri ikusten jau ez, Irazu, Josu lasterketan tiraka dabitzela, eta atzitik besteak hasiera azkarrete esan bezala Etxabea nahiak, Aimar eta beste konpainia. Eta, hemen ja urtia gaineko hortan berriz eta aurroa ikusten dugu, engala piztuta, harrera egiten, hemendik aurrera ja broma gutxi. Hor dator gogorrena. Bai, hor dator ja... Hortxe, Aimar larrea ikusten dugu, iruditan. Bai, erlejuari behira, denborak kalkulatuta nik uste, Aiman Olgoini. Denborak kalkulatu egiko ituela nik uste, Mikel Zabaldegi, Ordiziarra, eta bauek, bakite. Neurri hartuta dukea lasterketa honi, eta ze denboratan egin behar dien zati bakoitza, eta indarrak ondo. Gelak noiz hartu, eta kontu horri dana ikusi dugu. Momentu baten Irazu horre edaten, hidratazio aldetik oso importantea, naiz da askotan egarririk ez eduki, ean egin behar da. Lasterketia, bere lehenengo zatitxo horretara, inflexio puntu horretako batera urtia gainera, hau da hemen poliki jentia ikusten hasiko gara mendi inguruan, izan beha alako egualdixakin, korrik egiten ez da bilenak eta bestelako konturik ez dagonak, ziurrenik, akaitzea espada, aloinara, belar ingurura, asko jango ziren, ezta? Bai, ez, hemen Ainara Uribarri, pentsatzen den lehen eska izango ala, ja Laister urtia gaina iristen baita, eta hau ere, atzean ez da inor ikusten emakumekorik, bere ritmo hartuko zuen, honek oso ondo ezautzen du lasterketa, etxeko bada, eta, ez? Bai, askotan, lasterketan parte hartutakoa sarritan, baina, lehen hau, esan dugu modura, lasterketatik kanpo, askotan ibiliko zen, inguru honetan, eta bestia beste, 2005ko lasterketan 3. geratu zalako, baina
bueno, ibilbidea be oso ondo ezauketan dagoelako sartu dugu, ezta? Bueno, podiumerako edo akaso, lehenengo postu hori atarateko, bueno, favorito gisa. Bai, oso ondo zautzen du ibilbidea, zuzen zuen bezala, bertakoa, pauso harri bakoitza aztertu izango ditu segurazki nun zapaldu behar den ikusteko, eta... bueno, urtia gainera, jau barri. Bai, hori da, lehenko urti gainera iristen, eta momentuz atzetik ez dugu ikusten beste neskarik. Bueno, bere ritmo hartuta doia hortaz, Ainara Uribarri ikusiko dugu, bueno, datozen kilometrotan zer pasauko dan, baina, bueno, jakina da, 4. kilometrora bakarrik gehiago dela, eta, bueno, printzipio zemuten dauenez, lasterketa zati handi bat behintzat, beak bakarrik iteko aukeri aukuko hau. Gero hemen, betikua, Iban, jente protagonista asko, lehenengo postutan egongoan protagonista asko, baina hemendik oin momentuan urtia gaindik pasaiten dabitzen herritar eta inguruko herritako korrikalaiak ez balia egongo, gauza gutxi izango litzak, Aloñako gogeria. Bai, lasterketa guztietan pasatzen bezala ez, lehenengoak enfokatzen dugu beti aurrena, eta hemen lasterkari pila bat ikusten dugu, inguru guztietakoak, orain Tolosako batzuk ikusi ditut, lehene bai, Arrasateko batzuk, Oñatiarrak zuzan bezala, pila diela, eta hemen bigarren neska. Ez dugu garbi ikusten zeinan, baina, ez da minutu bueltan edo... Minutu bueltan edo atarakotzan, Ainara Uribarrik, eta hemen... Bai, ari den... Bi Goierri garaiako bi lasterkariak, bigarren eta hirugarren denbora tarte gutxian biak. Epatu dugu inguruko herritako jentia, etorri dela lasterketara. Ez dakit, komentatu dugu, paraje zoragarri dakula hemen inguruan, eta zorionez, mendixan korrika ikia guztaiti izaten horreitxen dako, Oñatin bakarrik ez, inguruko debagoienian sortea haundixa dakula, ez da? Isisa herri danetan dagoelako. Oine sortu barri daue faltako zan gutxixenetako bat, gatza trail, sekulako arreri eukio den, gainera. Nik lehentze gatzago plazi ez da gitalako beteta ikusi duten sekula, jente pila bat eguen. Eta, zuk zeu eskartuko duzu, holako lasterketa pilatxo bat edotia eta holako, hemen, Aloña inguruan da aspertu ezkio, beste toki batzutera jateko aukeri eukit ez da. Zuk esan duzun bezala ez, azkenen lasterketari gehioztak gehiago daudelako, eta lasterketa pila bat sortzen ari de, hemen Goiena ingurun eta falta zana sortu dude, lasterkari batzuk, dakitela lasterkari batzuk sortutako lasterketak izan da. Orduan berme horrekin ez da, ondo gaizki ez dakik sekula zela urtengo da lasterketia, baina antolakuntzan ze jente da bilen ikusitea, aurreikuspenak onak ziren hasieratik. Hortxe hirugarren emakumezkoa, laugarren Usua Irigoien. Urtia gainera Aiau barri, arek belar alderako bidea hartuta, esaten gabitzen, antolakuntza zeintzu duzen ikusita, berme puntu batekin zoiaz lasterketara, eta pentsaien dut guztu egongo alakotan parte hartzeiak, ezta? Detalde txikina ere ondo zeintzen du, eta horrek lasterketa hundi egiten du, azkenen korrikalarik nahi izaten du ez da bakarrik, ibilbidea bakarrik politia izatea, azkenen antolakuntza eta hori dena hemen bezala Aloñan ibilbideaz aparte ere laguntzaile eta antolakuntza paregabea dau, eta horrek egiten du lasterketa bat handi ez. Bosgarren emakumezkoa, Oñatiarra Alaitzatxa, eta beste Oñatiar eta herritar ugari ikusten ditugu. Markel Irizar ikusi dugu, semeak imertzula ustez gaina, eta familixan hor bakoitzak bere erara, batzuk irabaztera urtengo dira, beste batzuk lagun artian itera, itxasemiak egotia eharra izango da, ezta? Beste sensazioa da, azkenen, haitxe behantzakore
bere semekin itea eta herriko lasterketa bat amaitzea hola sensazio oso bizi pozantzangoa, nik uste. Datu modura eta ikusentzuleak jakin dixen, ipatu dugu oinatiarrak makina bat, Gipuzkoarrak edanea 214 dira eta gehixengua hemen probintziakoak, baina Murtzia garkidegotik korrikalari bat, Ourentzetik beste bat, Asturiastik beste bat, Terueldik, Valentziatik eta Zamoratik. Hemen infernua, gustuko ez dakit, baina probaitia gura hauen jentia bentsa da, Iban. Bai, azkenen, gu ibiltzen gehan bezala ez, kanpoko lasterketeta juten, zatik ez ona, gaina hemengo parajeak gero Zegama Izkorri inguruko lasterketak arrasitu dela, jende asko etortzen da kanpotik, eta hemen bertan azkenen olako parajeak egita esan duen bezala, aprobetxailera. Nagore Uribarri ikusi dugu, Ainara Uribarrin aizpa, are makina lasterketetan parte hartutakoa, eta aprobetxauko dugu, zuzenekora Batubarri dianari gogora azteko aukeri da goila. Zuzeneko emanaldi hau Goiena telebistan, Goiena.eus atarian eta Aloñako Igoeran YouTubeko kanalian ikusteko, eta berriz eskar berezixak emungo zeu, lasterketia antolatzen, antolatzia posible inagoen babesle danei, bereziki onera grupi, eta nola ez, markaje lanetan hori bezinbestekoa dalako, markaje lanetan ibilidan danei, anoa postutan, ibilbidean ziar, ez dakit janera 150 laguntzaiek, voluntaixok, izena emune behin, baina esan dugu moura, lasterkari kasual edo esaten den horrik ez balia ongo, ez zala Aloñako Igoeria eser izango, antolatzen laguntketan dago nahi, eta han, voluntario lan horrek egiten dabitzen horrei behik be, ez arkutsi izango litzake lasterketa hau. Bai, lasterketa bat beti ez da lasterkari ingatik bakarrik betetzen ez, esan nahi azkenen laguntzaile eta oirenak egongo ez balie, lasterketek ez litzek egongo ez. Hortako entrenamendu bat bakarrekin eta listo, bere xarma puntu ematen die bai animatzeko, bai edo zer gauzetako eta hoxe. Ikusten gabitz, urtea ingo paso hori, daueneko lasterketan lehenengo postu horretan ibiliko dianak oin denporatxo bat, igaro dia bertatik. Zuzenekora batu dian nahiri jakinarazteko, gizonezkotan taldetxo bat pasau da hor, Irazu Aramburu Maiabiarra, Josu Estarazu hortik pasau da, Ibai Angulo bea bai, eta emakumezkotan printzipioz Ainara Uribarri bera bakarrik igaro da. Bigarren emakumezkoa aztekik pare bat minutu eta erdi buelta hortan igaroko zan, eta hirugarren zuzuk esan duzu Goierritar bat. Bi Goierritarrak, Balde Gazpiarra eta beste Urritxuarra, bi Goierri garaiko taldekide dienak, bi bateatxu pasaia, Lara Estebanez, bai. Eta Dirane Peñagarikano, eta gero atzeagotik, Uxua Irigoien beste zatitxo bat, hemen herritar bat. Bai. Ainara Uribarrik eta Lara Estebanez beak igazko lasterketan eukien burrukatxo hori hirugarren posturako azkenien herritarra, oinetiarra geratu zen aurretik eta aigo zen podiumera eta hemen ikusten gabitz, guztaitxe isakun irudixak. Kantzago gara plazako irudi eta lamiategitik urtiagengo irudi horrekin guri jentia ikustia guztain isaku eta asko dira, belarrera gerturatu dianak, Aloña inguru hortan badoina hoxe egongo dira, bizikletan batzuk, oina ezian beste batzuk, kotxien egoko ziren batzuk egongo ziren, atzo akaso gabaluzatu eta oina egoteko inar gutxikin egongo zienak, baina ikusten dugu, jentia hurbildu dela eta poliki-poliki, ez dakit, ze denpora zartetan, baina urrengo minututan ikusiko dugu lasterketako lehenengo zailkatuak edo, momentuan bintzat lehenengo gehiazenak egiten. Asko faltako, lehen lasterkaria hortik pasatzeko, eta hemen ikusten duen bezala, zuk esan bezala, jende pila, animatzeko prest, eta horreke ikusten den bezala lainotxu puntu bat dau, eta horren lasterkari goxotasune emango je, animok,
hor Belarreko tramo gogor hortan, Hortxe agurtzen be bai, saliak, ezagunen bat edo ikusi dut nik, atzo ilunkeran ondiok kaletik ebiena, gareik, seguro kotxian, igo diala, korrika eta bizikletan etzian igoko. Etxeko txikiak bai. Eta zesanik ez hemen txikinak ikusten dugu, hemen izango ditugu, ordu erdi barru edo, Aloña txiki lasterketia jokatuko dalako, urteroko kontua izaten da, baina, bueno, etorkizun baten edo hemendik urte batzutara nausixen lasterketan egongo dian horretako batzuk egongo dia ziur hor, eta ez, gaztien hau mendi korrikalari izateko eta zaletasun honetara bultzatzeko modu bat. Gaztetxo pilatxo bat ikusiko ditugu plazan. Bai, azkenen ez, oike umetxoak lasterketan parte dien, nik uste, eta, zuk esan bezala, aurrera begira, urte batzuta begira, hemen ikusiko ditugu lasterketa luzean. Bai ogain bere aitatxokin igual egon goie, baina orduan bere aitatxokin lasterka igual egin goe, gorrik markelena ikusi duen bezala, eta hoxe. Esan dugu, urtia gengo pasoko irudixak diala honetxek, poliki aiaziko dira Belarre ingurura aieten korrikalarixak, hor aurretik, lasterketi aurretik esan dugu, ibilbideko punto batzutan egongo dela, kamara fijo eta bertako irudixak izango ditugula, eta bina persona bizikletan eta atxintxika, korrikalarixak jarraiketan, horrebe badakolako beria, eta zuzeu ibili izan zara hortan. Iaz ibili ginen hor, Aloña inguruko maldetan, eta... Lasterketia beha, baina gogorra guaztegit, ezotean izango hori, lehenengun erritmura bintzat, metro batzu bintzat bai. Bai, azkenen lasterkariek nivel altuko die, eta zu saiatzen zea aldegik eta hobeto niten, baina arnazistu batzuk ibilita, lortzen dugu ez, lortzen dugu. Esan dugu, belainua sartuta dauela, zuk zeuk esan duzu eskartuko dago ila, lasterka ise, freskotasun puntu hori eukiteko, eta poliki aioko dira, hortxe ikusten dugu. Hor ikusten dugu, ez dugu, garbi ikusten irazubea, eta atzitik Ibai Angulo iruditzen zaitala. Bai, Ibai Angulo, irazubeak korrika, irazu korrika eta Ibai atzitik oinez, erritmo antzekoan. Hoi azkenen bakoitzak dauken estilon arabera izaten da, baina biak oso gertu, ja Belarreko kaskoa pasatzea, horri guztiuna animoak. Bai, eta metxe, norbei hauspo hori egungo xau, eta eurabe eskartuko daue ez bakarrik, esango dugu kakotxartean karreria benetan azten den tokira egitea, baina baita salien babes hori dana jasotia. Belarrera aiauta, Aloñarako bidia hartuko daue, eta hortxe ikusten dugu, Tartetxu bat aten dugu, baina Etxabetako anai bat. Etxabe anaietako bat daku, zehazki jokin Etxabe da, eta, tartia atararren, kontu ondiz ibilibiako dira aurrian doia zen irazuta eta zera, Iban Angulo, esan dugu moura, lasterketia luzia dalako, eta gero zati teknikoen eta, ez dakit belainuakin eta zerua guztiz, garbi egon baik ez dakit krestia beha zela egongo dan, ez dakit labankorra egongo dan, ez da izela aurre ikusten duzun, egotia? Nik uste, goiko zatia lehorra egongo da, orduan hemen lainoak utzitako meltasun puntua egongo da, baina gora nik uste ziku egongo da, orduan harin dugu, hemen Imanol Goñi, bere lasterkari betenoa, pozik. Bai, bere lasterketetako bat izango da, hau hiru aldiz irabazikia, Karzano 2016-17 eta aurretik esan dugu modura, Aloñako tontorreko errekorra beha dako, eta, emisinora oin gutxi sartu dian entzat, 2018an, esarri den errekor hori,
oingoz inok ez dago ondu, eta 48 minutu, eta segundu bakarrian dau esarritia errekor hori. Poliki badoiaz, korrikalarixak Aloñarako bidea hartzen, 8. kilometron bueltan ibiliko dira, eta ondio, beste isa 15 kilometro hauko aurretik. Aloña txikin parte hartuko dagoen korrikalarixa euran berotze ariketa partikularrak iten hasiak egongo dira dagoeneko, 10 izango da hori, hemen herriko plazan, baino gehiago gero bertan geratuko da lekua egin eta lasterketako irabazliei harrera egiteko. Ikusi dugu iruditan Aimar Larrea aiauta dauela, hori iruditan Asier Artola mezketarra, Soronea amataldeko lasterkaria. Eta bere aurretik aurretxo ikusi dugu Mikel Zabaldegi ordiziarra beak badagila hemen podiumiken zendan. Hain zuzen be, Mikel Zabalegik okerrez banabil, oin 3 urte, ineben 3. geratu zen, eta iaz, podiumerako burruka hortan egoti aurreikusten geben askok, baina ez zeben lasterketia bukaketia lortu. Hortxe iruditan Xabi Urbina, igazko lehenengo oinatiarra, gizonezkotan oinatiar hona izan zen, okerrez banau aurten bide beretik doiala muten dago, ez dut uste aurretik oinatiarrik ikusi dugunik, eta honek be Urbinak be, dagoeneko Aloñarako bidea hartuko dago. Ikusten dugu hor ja gauzak aldatu iten diela. Eta hau beste kontua, Iban. Bai, ja lainoa beran utzi eta ja lehen esan duten bezala, ja goiko partean ikuste seko egongola, eguraldi zoragarri eta imaginak ikusten egia, dala paregabea. Irazu beha, hasiera partian taldetxua baoian, pelotetxua eta hortik tirak abitzen irazuta eta urrestarazu, baina Iban Angulo atzian jare dagoela ez du esango, ondio gertu zamar ikusten dalako, baina persona batek markau bihar baden gorko lasterketako erritmoa, irazu behaz. Bai, ez, erritmoa markatzen hasin da irazu guain, oandiken Aloñako azken malda gogorra gehatzen zaio, ikusiko du nola zehatzen duen. Korrik egoten dabil, sasoi bete-betian, nahi dela muten dago. Bai, korrika, bixi, erritmoa beak ezarrita gaina, eta atzekoak esaten bezala, seinazak eta etorriai, bestela gehatu hor. Bai, harek garbi emuten dago, dakola zer gura dauen lasterketa honetan ikia. Bai, hor, 30 metroko distantzi tartetxo bat dago. Alagotan ez dakiz zer esaten da, norbeak bakarrik ikia, norbean estrategian araberako izango dela pentsaien dut bai, baina, beste batekin fate horrek be askotan lagunketan dago, ez? Bai, egi esan beharra da azkenen norbeak bere ritmoa dauke, eta norberatik ritmotik ateatzen mali bezala, denbora askon, gero ordaindu iten da, eta hoi gero goiko zatien eta bukaerako zatien askarmentatuko du. Begira, atzera begira, zuk lehen komentabezuna, azkenean ikusineko ze tarte ateatzen duen, eta horren arabera ikusten dugu, jentia ikusten dugu, iruditan ondio lainopeian, aurki korrikala isabe ikusiko dago, goikua beste kontua dala, eta esan duguna, herritar ugari Iker Arkauz, bai, makilekin. Bai, horre ongoa jendea beste bat bikire makilekin baita, azkenen bakoitzak bere modua hauka ez, makilekin bida Jolasa, bai, sarritan parte hartutakoa, salien animuak jasoten. Konzentrauta. Bai, lehenengoa inguruan askotan iten du berroa, baina hemen atzeko bakoitza berera doia eta bakoitzak lehenengoak noiz eraso bin bihardan eta noiz neurtu behar dian inarra jakin bakixein moura, honeipe bai. Eta hemen, lehenengo emakumezkoa. Bai, erritmo oso politian gaina inara, neurtuz, pikimatatzera begira, oztakit. Akaso bigarrena gertu euki aldauelako, baina urtia gaineko pasuen ikusi dugu, tartetxo, minutu bueltan
atarako tzala. Irazu beha ikusi dugu, iruditan, hasieratik aurrian egondan horreitako bat da beha, bere ritmua esarri dagoelako, eta hasieran Josu Urrestarazukin batera, erreleboka edo, ez? Hasi dialako bixak, baina belarrera aiago alaz bat, Iban Angulo beha atzian itxi dau edo, bentsat tartetxo bat atara xau, eta emuten dagoenez, lasterketia behan kabuziteko asmo danakin, eta alik eta kilometro gehixenetan, beha bakarrik fateko asmo horrekin. Bai, lasterketa ustea jundala iruditzen nahi, hor azken tramo hauetan, Belarreko azken tramon eta Aloinako zati honetan, tarte ateatzeko eta Aloina beha bakarrik igo eta gero Butraitzerako bidea alik eta azkarren egiteko. Hortxe, Belarretik ja Aloinarako bidian, ikuslia da bai, leku zoragarrixan, Iban Angulo ikusten dugu okerrez baldin manabil iruditan, ondio utziko xobe bai, behak Instagramera igotako postaten ikusin Ekilimonen lasterketa laburrian 11 kilometro dako okerrez baldin manabil. Garaia urten zen, baina, halako karreterako prestaketan omen ebilen, eta momentuz bintzat, irazu apurtxo bat, urrin ez, baina tartetxua atarata, baina behak zer esan emongo dau, seguru, lasterketa honetan. Bai, ez, lasterkari gaztea da, sasoiko lasterketa motxetan eta oso ondo ibiltzen da lasterkari bat, eta, nik uste behak ondo neurtu izangula lasterketa, maldan gora oso ondo ibiltzen lasterkaria, eta, bere lasterketa egitea jongo da, ez, estutu hon bat eman, eta, aurrekokin juntatzen da, irazukin kasu honetan, eta, Azpeiti arrabea, baina oinatiko Aloinako igoeran parte hartutakoa, hain zuzen igaz, zazpigarren, okerrez baldin manabil, zazpigarren bukatu eben lasterketia. Horrek bere zer esan emuten dago, ibilbidea jakikia, noiz neortu injarrak, gero, eguraldi asko eragingo dau, eguneko bertako gorputzaldi horrek asko eragingo dau, baina ezinbestian jakikia, ez? Zelako dan ibilbidea, ze momentutan komenidan egurketia, eta horre iruditan ikusten dugu, bigarren emakumezkoa. Esaten gabitzan, hone jakin biharrez. Noiz estutu, noiz ez, noiz inarrei noiz utzi bidan, eta komeni da bai. Lasterketia behan erreferentzia horrek eukitea. Bai, ez, azkenen gaur egunen gaina, ez, lasterkarik aurretiken lasterka ikuste etortzen die normalen, eta, ibilbidea ondo ezagutzen dute, eta, ez duk esan bezala aurreko egunetan eta aurreko astean da gorputzaldi ona baldin badau, normalen jakitik da nola ongo zean egunen bertan, eta, Oitura hori badau, norbean herriku estan da norbean ezauketan ez dauen lasterketa horretara aurrez fatiana, ibilbidea ezauketako, ala askotan norbean esan duen gorputzaldi horrekiko esperantza horrekin edo faten diak horrekala isak, bada oituria? Bai, geuzta gehiago, taldean gelditu eta lasterketako ibilbidea pixka bat ezautu, eta, azkenean ondo etortzen da, ez, jakiteko nolako maldak bilatuko dituzun, eta, kasunetan nik uste Aloina hemen gehienak inda eukiko dela, baina alare, ez, denbora gaur egunen estrabakin eta denborakin eta zehaztuta, zati hau ez dakit zenbat denboratan igo deten, eta lasterketan abertzen baten igokoten, eta neurtuta izateie, eta orduan basuen. Entrenamendutik lasterketa gunea asko datuko dialako. Asko ez dakit, baina, urdurik jasun puntu horrek eta horrepe eragina euki aldauelako, ez? Lasterketan beti azkenen, ez? Lasterkarik eaman itezetuela bezala esaten da, ez? Beti estutu bat gehiago ematen zaio, lasterketai, entrenamendu baten alden, orduan basuen. Baina, ni beti esaten dela, ez? Azkenen disfruto puntu bilatzea da egokina, eta, ondo entrenatuta eta ondo ibilita bali mazu, lasterketan normalen ez da izaten okerreko gauzik. Poliki beraz,
Aloñako tontorrea aieiten ibiliko dira. Gizonezkotan Irazu, Maiabiarra lehenengo postuan. Hor Etxabe ikusi dugu momentu batez, Etxabe anaietako Jokin, oker ez baldin hau. Hirugarren postuan oian, esango neke, eta Iban Angulo bigarren postuan. Emakumezkotan berriz, Ainara Uribarri, Oñatiarra, lasterketa buru, harik polik-poliki joko dira. Harik jarraika ikusi duen Lara Estebanez eta dirane Peñagarikano. Urretxu Barrabea, eta areibe esan duguna, poliki-poliki hasiko dira Aloñako tontorrea egoten, handako hilako bigarren anoa postua eurei itxoiten, eta ja, ez dakit bakoitzak bere estrategia daukiko hau, bere hidratazio pautak eta daukiko ditu, baina likidu eta solidu bertan hartzeko modu daukiko hau. Bai, gaur egunena bare, habituallamentuak eta egoten die, habituallamentuetan aprobetxantzen da goiko elite esaten den lasterkari edo bintzat aurrean dikoztenak. Barkatu egan, Usua Irigoien iruditan. Bai, hor ikusten dugu Usua Irigoien, Belarreko azken zatia pasatzen. Bai, esaten zebitzen, ez? Bakoitzak... Bai, bakoitzak gaur egunen bere estrategia azkenen jateko eta edateko ja oso milimetriko goten dira, eta bakoitzak bere jana egaltzen da asko. Iban Angulo eta Jokin Etxabe esango neke diala bi horreik. Bergalarrak dagoeneko harrapo dago, bigarrena, eta esan dugu, hemen, Aloñako igoera horrek, ez arkutsi ez, baina, adi ibili behar dela, atzekuak oso gertu gaiako, ikusten gara moura, eta horko ikusten dugu, zer esanik ez, Dorroneko irudixak izugarriak diala Aloñan bertan badau jentetxua itxoiten. Azken zatiko horretan badau, jendea, bai. Animo ematen. Aurki jauko dira, korrikala isakorra, zerua garbi dago hor, eta hortik aurrera muten dagoenez, alaxe egongo da. Eta Jokin Etxabe, ez dutzen da, korrika hasi berri, eta ontsa jauko dira, muten dagoenez hor jendetxu ikusten da, ja Aloñako tontorroi gertu... Zatirik gorrena. Gertu dago, zatirik gorrena hau. Bai, azken zatitxoi da, harria, pixka bat belarra, eta azkeneko zatirik gorrena. Eta behin hori pasatakon, anoa gunea, eta pitiemat lasaitzen da, gutritzera bide hartzeko. Atzea begira bil, Jokin Etxabe bera, Irazu ez dugu ikusten iruditan, hortxe ikusten dugu, bai aurre, Aloñako tontorra pasauta, eta buetraitz aldera hasitia dau. Zerbait hartu, ura bete. Hortxe geldia dixa injau, zuk esan duzuna. Ura bete, baina tartetxu bat atexau, hor ondiok, Ibai Angulo eta Jokin Etxabe hor datoz. Irazu atea. Asko ikitxoimarik, ez dagoela gortarako tarterik. Bai, lehen indako lana ez galtzeko ez. Tartetxoa beak estrategia egin daukiko zuen goran ura hartzeko eta tartetxo bat atea, denbora horratzeko, gero, Ibaien estrategia etzu jaingo, ikusten da Ibai ez dula gehatzeko denboraik darteik hartu. Aimar Larrea da, iruditan dakuna, esango neke, Antzuo Larra. Honek, paraje honek eta inguru honek inok baino eta esautuko ditu. Baina, oingoz bintzat, podiumeko postu horretatik urrin xamar. Minutu barru edo denbora gutxixan aiauko da Aloñako tontorrea, baina dagoeneko Irazuk, Ibanek eta Jokinek hartu dago botarritzeako bidia, eta emuten ebena baino tarte txikinago bat arate xau, Iban Anguloi Irazuk. Bai, hor esan duen bezala ez, Ibai Angulo geztu anoa unen geldialdi gein, Irazuk bai, gero zertan reperkutatuko ion horrek jakingo dugu, ikusiko dugu, bertze eragin dauken, baina... Momentu baten gatu beharko dalako, beha be. Bai, lehena esan duena ez, igual norbaitek kanpotik laguntza ematen dio, edo, bere estrategia ondo jarrita edukiko, orduan bakoitzak hemen bere paperak egin jolasten. Hor ikusi dugu iruditan uste dut Josu zela, Aloña gainera egizten, Imanol Goñi, Irrifartxu. Disfruta egin, ez da, beak, ez da egit, aurre ikusikoen ala ez, egongo zala podiumeako burrugan egongo zan jentia,
eta bueno, disfrutatzen dagoeneko 3 aldiz irabazi duen lasterketa hori. Hasier azka bat esatezan? Hor ikusten du denbora. Denbora ikusten ditugu, hori da, Aloñako tontorrekuak. Eta, bueno, errekorra ez dago egon du, 48 minutu eta segundo batian esarri belako errekorra hori lehen hau komentu dugun Imanol Goñik, baina hori, Irazu Aranburuk 50 minutu eta 2 segunduan lortu dau Aloñako tontorrera igotia. 18 segundu geru hau Iban Angulo, Jokin Etxabe 59 segundura Ibai Zebrian Durangarrakin batera, eta horrein estian Aimar Larrea Josu restaraztu eta Imanol Goñi beraz 7 minutu eta 7 segundu atatexau. Lasai esan du, baina... Bai. Emuten atzea goiala, baina lehenengo 7 artian sartuta dau. Gerra ematen. Ba, ekigun, hortara etorriko zala, hemen... bukaketara edo lasterketia bea ikera etorriko zela garbi eguen, eta esan dugu. 8. kilometrua dala, eta guandik asko falta. 2 minutu hoi gero maldan bera oso erreskan litzeke, eta Imanol bea oso ondo jisten da gizon bada. Eta horbe bakoitzak bere puntu fortiak eta bere ahulesiak edo eukiko ditu, ez dakit, zu zeuk neu baino eta esotuko dituzu lasterkarixak, baina gero aldapa bera azten denean, hirugarren zati hori esaten duguna edo, ez da kilometroko jaitxieria, hor badauz, kilometro batzuk, bera. Isa 9 kilometro bajada da, eta, indarrak gordeta behar dira, porque indarri ez batzu eukitzen, komerik. Uste dugu, poliki. Denporan zelkapen hori beteten dabilela, Etxabean nahietako Peñatek, hortu da Aloñako tontorrera egotia, azkaratean nahietako bat, Hasier bea, 2 minutu eta 48 segundu berandu da. 10. postua. 10. hori da. Esan dugu, Igaz okerrezban hau ineben podiuma. Igaz edo indala 2 urte izan zen. Hasier azkaratek podiuma inebela 2005-ko Aloñako igoeran izan zen. 3. Aiauzala, momentuan 10. esan dugu. Lasterketa asko falta dela ondiok, eta ondiok krestan zati teknikuen ian edo, ikusi biako da zeintzuk moldaketan dian onduen, baina ez dakit gauzak geixen aldaketan dian edo zatixi esango da 3. hori, ez, jaitxierakua. Krestan nik ez dakit zuke esango duzu, baina akaso aurreko aurreraketako eta zati honik ez da egongo edo ez asko behintzat, baina beherazko hortan onduen ibiltzen dianak hortxe markauko dago diferentzia. Bai, ez, Butarritzerako bidean ja jundi izango Angulo eta Irazu, eta hor Butarritzeko zatia bat badau paso oso txarra, suhiltzaileak egoten dila gaina. Bai, eta esan beharra dago, hori kontuz ibili behar dela beti, suhiltzaileak esaten dagoen danari kaso oinaz, eta noski, bertatik azkar pasaitia izango da, euren helburua, baina beti norbean ongizatia bermatuaz, eta hortarako, suhiltzaile talde bat egongo da goizan. Eta norbea bakarrik ez, norbea baldin magozu inguru hone, ez azkenean errespetatuz eta txukun, aldan azkarrena pasa, hori bai, eta gero ja akaitzeko igoera gongo zen, Butarritzko itxiketa, eta nik uste zati hortan inflexio puntu badala, berriz berain eta gora egiten hortan, indarrak ondo kontrolatu lehen baituzu, zuk esan bezala ez. Hor ja aldaketa txon bat egon leke igual, segun nola indezun gestioa Aloñako igoeran, eta gero ja... Izaro lortza ikusi barri dugu, Oñatiko alkatia iruditan. Arek behaztek azken nongo edizinotan utxik gineuen, esango neke danetan protagonistetako bat izan dela, eta Izaro lortza beha poliki hasiko da, Aloñako tontorrera aieiten. Hor iruditan ez dakit Mikel Zabaldegi ezote den? Bai, akaso espero baino atzeratxu hau, ezta? Bai. Baina, ez esaten duna azkenean, Oendik asko geratzen da, ikusi marko litzeke ze denboratan pasadan,
ikusten dugu. Hirugarren 4 minutu eta 58 segundu eta texau Irazu Aranburuk. Mikel lasterkari hanka indartsukoa da eta gogora igualain azkar ez dagute, baina bera oso ondo gesten izan bada eta oso no. Zaten dugu, hasieratik komentatu dugu 3 zatian edo banatu lekela ibilbide hau, lehenengo betiakoi, lehenengo 20 zelkatuek, uste dugu Xabi Urbina beha komentatu dugun lehenengo oinatiarra M8 postuan pasau dala bertatik, Aloñako tontorretik, eta esan duguna, lehenengo zati hori betia dakoi dagoeneko, bigarrenan bila fango dira, kresta dana zeharkaketara, baina ondi asko falta da, eta gero 9 kilometro dauz jaitxieran, eta ez da ondio ezer erabakitea izan be, nik ez dagot goguan igazko denporak zeintzuk izango ziren, baina 2 minutuan bueltan, ez da gira bat korrikalari ez zen. Bai, lehen amarrak 2 minutu bueltan ikusitu hor, eta, 2 minutu asko edo gutxi izan leke, ez? Azkenen galtzeko oso erresa izan leke, bai minutu horiek, baina gero kostatzen dana ateatzea tartea, ez? Ikusin behar, nola moldatzen dien lasterkari, goiko partea zati ezberdinotan, zu komentau bezala. Ikusten dugu korrikalari gehixau, alde batetik belarretik igarotzen da beste alde batetik Anoa gunean, eta gaizki pentsaien ez basatzu, Iban igazko lasterketako zelkapenen errepasua ingo dugu, izan behar, zelkapen hortako protagonista batzuk badaku aurtenguan, beste batzuk ezin izan diagon, igaz Aitorra Juria, izan zen, helmugaratzen lehenengua, 2 ordu barkatu 2 minutu eta 36 segunduan, Oiartzu Beldiak bigarren postuan zeharkatuen helmuga, 2 ordu 4 minutu eta 53 segunduan, Asier Azkarate, gaurkoan Aloñako tontorretik behintzat okeraz bano, 10. postuan zeharkatu dana, gortxe ikusten dugu iruditan, 3. postua eskuratu den, 2 ordu 8 minutu eta 56 segunduan, eta, hostian pasozien Markel Urigoitia, Imanol Goñi gaurkoan hemen dakuna, 7. postuan zeharkatu dauenak Aloñako tontorra, eta Gontzal Morgoitio izan zen 6. zeharkatua. Emakumezkotan berriz, Oiana Kortazar, beste historiko bat, ez? Aloñako igora hortan, aurten, tamalez, ez da gurian egongo, Oiana Zubillaga bera ez, baina igaz, 3. eta 4. postuan akabo behin Ainara Uribarri eta Lara Estebanez, aurten, lehenengo postu horren burrukan egongo da, eta horrek emute xau, lasterketia, ez? Beste puntu bat, urtetik urtera, txapela jartzen dagoen horrein burruka hortan, jente ezberdina gotia ez, Iban? Bai, azkenen ez, jende gaztea eta jende berria dator atzetik, eta aldaketa hori beti onak dien bitarten ondo etortzen dira, eta bai ikuslego, eta bai Gu geupe, zer espero, ez? Bai, beti duda hortan, eta askotan ez ezagun bat, edo beste norbait azaltzen denean, pozgarria da. Gu geupe gure kinielatxuak edo egiten jugulako, aurten ez dakit, inuzpeino zaila gukuko zeben, zure apustuak itea, horre ikusten duten zerrenda hortan izan bat baino gehiago ikusten dutelako apuntauta, baina, aipatu ditugu, Irazu Aranburu zu zeuk esan dozu, nik neuk enukan nahi izenan artian apuntauta, baina zu zeuk, aurre ikusten zeben, indartxu aiau esala lasterketara, baina, Iban Angulo danok espero goen, etxabean nahi beti biltzen dira horre gerra emuten, eta gainontzekoak baenak izan, ez? Buelta hortan egon goziala, eta lehen esan duguna, ja denpora kontuan hartuta, 2 minutu horrein barruan, tontorria mintzat, 6 korrikalari. Ez dakit, nik bintzat iazko datu zeintzuk izango zian, baina 2 minutu horrek pentsatzen dut, falta dian 15 kilometro inguruan, ja gutxi izango dira, baina Aloñako tontorretik igarota 14 bat edo izango zian, horretan danetan, 2 minutu horrek handiketako gai izango dela, pentsatzen dut, ez? Horre burrukan dabiltzen horrek. Bai, baina irudi batzuk ikusitu horrez, Butretzitik pasa diela lehen lasterkarik, eta, hor zati hortan, iruditan hemen ikusten ditu, zati hau nik uste dela, Butretzitik bera, eta beroak pasa, edo hor zati hori dela, eta hemen erabakiko da, hau, Butretzeko jetxiera, gero kaitzerako bidean, eta hor nik uste erabakiko dela zatin bat, tarte txoi gero buelta eman ezin da gehatuko bat, orduan ikusiko dugu.
Bueno, dana ez dalako, elite mailako korrikala izan kontua, ez da lasterketa nagusixan parte hartzen dabiltzenana. Esan dugu, amarterrixak bueltan gaztetxuenen momentua izango zela, eta dagoeneko, Aloñako igoerako irteera puntu hortara gerturatuko dira. Amarterrixak bueltan hasi behar zen, gaztetxuenen lasterketia, eta esan dugu, zelago garrantzitsua da, honek jarraipena eukitea, eta garrantzi emutia ez bakarrik gaur egun punta-puntan dabiltzenak edo bai behintzat lasterketa gehienetan parte hartu eta orgoiko postuetan dabiltzen horreiri ez bakarrik, gaztetxuei etorkizuneko korrikala isak izango dien horrei euran plazia mutia eta eurabe gozaketako aukeri eukitea, ez Iban? Bai, esan bezala oain ikusten dugu hor, deabrua lurrean, deabruak ez du umeik izutzen eta... Ondo litzake, hori ezitia, bada espada. Bai, ongo da bakarren bate, bildurtu eta umeen bat, baina, esan du bezala, etorkizuna da, eta, herriantzakore inda, umeentzako inda, eta, disfruta izatela txikieke. Bai, plazako irudisak izango ditugu atzera be, hemen Aloñara bidian, Auritzelarrea, herritarra, atzera plaza gatoz, beriala hasiko dalako, lasterketa, gaztetxuenen lasterketia, eta esaten gabitzena. Zelako garrantzitsu ez, eskumakaldian ikusten duen, iruditan eskumakaldian ikusten ditugun horri bai, eskerrak aldian duzuna, zube pentsaien dut olako lasterketa gaztetxua zinanian, olako lasterketetan parte hartutako izango zinala, ez? Nik neupe, nik esango neke Aloña txikina ez dakit, baina olako lasterketetan parte hartu dutela. Gaur, hobeto gauz bisok nik uste hemen, zuzeuk akaso gozatuko zen hango izan beha, baina makina bat alizin jako za. Nik neupe, hemen ahopeka esan bihotzut, baina zeure maura neupe futbol mundutik nator, eta hemen Aloña mendixanta urte batzuk inakoa banaiz, nik esaten futbola itxilakoan Aloñako egoeria ingo nebela, ondiok esango prestaketa lanetan gabitzela, prestaketa lan horrek urtetxo batzuia hartu dozku, baina nahi be, bakitzu Iban, aurrekoan komentago, nahi betoko xa zeure maura, baina zuzen be, gaurkuan lasterketian zuzeneko emetikin gabitzen goiena dabiderako tokausat, korrikala izen jarraipen hori ikia, eta asko kuste da baina lango horraua da, lehenako komentatu du, baina lehenengo jasen horrei jarraipen ikia, eta ez da Aloñako eta Belarretik Aloñako malda horrek ez dira edo nolakoak, horre badau, aginak ez dutu biharra, eta nahi beto kausaten, 3 metro espazian be, aginak ez duketia. Ikusi dugu, ja dagoeneko irtera puntuan prest dauzela gaztetxuak, eta aurki hasi beharko dira Eurape, euran lasterketa partikularrak bitartian, itxengo dugu, ia noiza egiten dian, uetraitzetik pasauta, zuk esan duzu, eta aurkiak aitzera bidian igoko dira. Emakumezkoen denporak badaku, Aloñako tontorrera esan dugu, Ainara Uribarri izan dela, emakumezkoetan aieten lehenengua, 59 minutu eta 56 segunduan nahi hau da, eta igaz, erekin podiumeko borrukan egon zen Lara Estebanez izan da tontorrera egiten bigarna, ordu bete, 4 minutu eta 11 segundu. Isa 5 minutuko tartia eta xau Uribarrik Estebanezin, eta Adirane Peñagarikano hirugarrena, eura batera, jau dira, elkarrekin. Lara Estebanez eta Adirane Peñagarikano, azken hau, ordu bete, 4 minutu eta 15 segunduko denporan. 4 segundu berandu hau. Horbe burruka politia izango dago, podiumeko postu horretarako, emuten dagoen ez da hor, iruditan ikusten dugu, Ainara Uribarria 4 minutu eta erdi atarate xauela Estebanezi. Urtia gaingo paso hortan ikuste zan, ez? Oñatiarrak posible zala beak bakarrik ikia lasterketia, baina oin protagonistak beste batzu dira, hori da. Txikitxoak, ze irrifarreakin. Guraso eta zenitarteko batik eta helduta, beste batzugan aurri hartu dugu eta arei
harik kompetitiboak izango dira eta lasterketa hontan lehenengo aietiko goguekin egongo dira, baina... Zurrinetako umea, gaina oso polita. Hau ere, lasterketaren parte nola dan, goraipatzeko hau ere. Bai, hortxe ikusten dugu, ja hemen gure albuan dauz, parkiari buelta emun, eta oin, ez da gila gure paretik ez dien pasako ontsi iban, gube animoak egun biak ozteu eurei, baina bai, gaurko, bueno, igual, bigarren plano batean, baina gaurko protagonistak honetxe be. Deaurruarekin umean ikuste fildurtuta. Posible da, bai. Bengalarik ez da gila garratara duen. Espero digunez, ez dela, baina bixozuk esan duzu modura sustauko zan. Eta bai, ontxe, oin minutu gutxi hasi da, lastarketa hau, esan biharra hau, lastarketa honetan saririk ez dauela. Sarisa aurdanentzat dala izena mundu hau aurdanentzat. Hortxe ikusten dugu batzuk peauta, hor... Azken zatirako zuk esan duzu modura peauta. Eta sprint hortan, honei behaginak ez dutuko, niri askorik altzeia bape betxoko guztauko eta honei bestutu jako aginak. Nik esan behar da, baina alaba hor daukotelako, ongo alakorrika, ez dut ikusi, baina, bueno, behare ateatzeko zala, gustu ebiltzen dela, gula asterketatan izaten ganen, beha lehenengoa izaten da metan egin sartzen, eta, bueno, hoxe, ez genen esaten duna, ez, lasterkari guain hor daudenak, igual hemen bat baino gehiago hemen txikikin eukiko, eta zu noa bat ikutzen zen herrimatea o lasterketa egitea eta zure familiantzako olako gauzak eukitzea asko pozgarri da. Edik, lasterketa beha osatu egiten du. Bai. Mendik urte batzuta gaso behakin egon, Markel Irizar semiakin ikusi dugu moura, Johan Agirrezabalaren alabiakin ikusiko teu. Hemen korrika eta ikusten dugu hor, iruditan aloina txiki lastarketia bai, baina dagoeneko akaitzera jaudi dela, gizonezkoak, eta Iban Angulo. Izan da akaitzea aieten lehena, bisa batea parian doiaz. 2 segundu. Ikusten zan, horre aloinako anoa postutik urten alaz bat, jarra nahiko parian oiazela bisak. Imanol Goñi gertuatu zaie, 2 minutu eta pikora zeon, eta orain ikusten zuen bezala zati hortan segundu batzu janditu Imanolek, eta, ikusi dugu aurrera. Ibai Zebrian beha, gerturatu zaie. Ez dakit laugarren etzoian Jokin Etxabe izan, 3. oiana. Iban Angulokin behakin batera gainera, eta Iban Angulo lehenengo postuan zeharkatu dugu akaitzeko, tontortxo hori akaitzeko inguruak, Irazu Aramburu pare-parian, Ibai Zebrian 3. eta Jokin Etxabe beha izan da akaitzera aieten laugarrena, aurre ikusten gara moan, ez, Iban. Ikusten zan aloinako tontorrea aieten akaso Irazu tartetxu bat aten ebela, baina gero uste gebena baino laburra gozan tarte hori, eta ontxe berretxi dugu, akaitzera Iban Angulo beha izan dela iaz, aipatu dugu gaura, iaz 7. Helmugaratu zana, akaitzetik pasaiten lehenengoa. Bide bat ez horre, aloina inguruko irudu isadako, jentia badabielako horra poliki aieten, ordu eta 11 minutu igaro dira, lasterketak hasiera enbundauenetik, korrikalari gehixau Asier Azkarate beha 8. postuan, 10. oian lehen hau, eta hemen, 4. emakumezkoa be, dagoeneko, aloinako tontorrea aiaugarri. Ez da gila aurre ikuspena gorreizian, baina muten dagoenez, podiuma eser larririk pasaiten espada, erabakitea gero podiumian bertan ikusi beharko da zeintzuk dian lehenengo postura zein igoten da, 2. zein eta 3. zein, baina muten dagoenez, Ainara Uribarrik eta Esteban Ezek eta Adirane Peñagarikano osatuko da, emakumezkoen podium hori. Bai, ez, ritmoa ondo jarri du Ainara Uribarrik aloina tontorrera, eta oain ikusi behar butretzeko eta akaitzeko bidean onditzeko tartea daukan, edo Larak eta Eridiranek tartea murrizten dion, mutiletan ikusi duen bezala, ez? Bai, esan dugu moura, lastarketiak favorito garbirik ez dako,
akaso emakumezkotan bai, baina gizonezkotan behintzat ez. Iban Angulo momentu hontan aurrian, denborak hala esaten dago, ondiok irudixak ez ditu jaso, akaitzeko pasortako, bueno, eta ja, krestara utze bide hortako irudik ez du jaso, baina denporak esaten dauenean arabera, Iban Angulo bera, gizonezkotan lehenengo, eta haren atzetik, Ibai zera, esango da, Zebrien hirugarren, bigarren hau Irazu Aranburu, eta gainontzeko Etxabe. Hori da. Bitartean, hemen plazako girua bermatu bidalako, eta Giroa altxatzen. Guri aurki euskixapete betian joko dozku, baina gaztetxuenek, lasterketa luzetxu ba, ez? Hor, lehenau, hasierako zuaitz horri buelta muixago. Ja, dinez pixkat. Enbuten dagoenez, badabitz, adinez nausixo bat dianak parte hartzen, eta esan dako, poliki hasiko gara mendiko irudixak jasoten, aprobetxauko dugu gogorarazteko, ikusentzuliek, Goiena telebistatik, Goiena.eus atarian eta Aloñako Egoeran YouTubeko kanalian eukiko dakoila, noski, lasterketia ikusteko aukeria. Eskerrak emun, nola ez, lasterketa hau dana antolatzeko, antolatze posible inauen babesle horrei daneri, onera grupi bereziki, eta nola ez, Goixan, Mendixan, hemen Kalien bebai, eta lasterketako dozin bastarretan ongo dian antolakuntzago kide eta voluntario horrei daneri. Eta lasterketa hasieran aipatu dugun moduan, asko dira, banatuko dian sarixak, ez da, urtetik urtera hori gehiago doian, sari banaketia hasi eta akabordukoa kaso bat baino gehiago bazkeiten hasitia ongo da, baina lehenago esan dugu modura. Lehenengo hirurek, gizonezkotan eta emakumezkotan podiumera igoko dian korrikalari horrek, lehenengo sailkatuak, 300 euroko onera grup gehi-lana saria jasoko dau, bigarren sailkatuak 200 euroko kaja rural sarixa, eta hirugarren sailkatuak, bai gizonezkotan, baita emakumezkotan beha, zerbimek mekanizatuak sarixa jasoko dau. Horrein ostian, lehenengo 3 veteranuek, bai gizonezkotan eta baita emakumezkotan be, garaikurra jasoko daue, baita lehenengo oinatiarrek gizonezkotan eta emakumezkotan, eta hortik aurrera, Aloñako tontorreko errekorra badakigu, dagoeneko, ez dela ondu, errekor hori Imanol Goinik, hain zuzen ben, gaurkoan, momentuan, enbuten dagoenez, 5. doian korrikalarixak ezarri ebelako, 2018an, 45 minutu eta segundu bat denbora hortan zeharkatu ebelako Aloñako tontorra. Aloñako Egoera lasterketa zuen errekorra be ontzen dauenak, batek onduko baleu, 100 euroko sari xeukiko eben. Kasu hortan, Ibai Larreak esarri eben 2008an, 2 ordu puntu-puntuan zeharkatu eben helmuga eta hortxe esarri eben errekorra, eta 2023an, herritarra batek, malenosak 2 ordu, 18 minutu eta 24 segunduan esarri eben errekorra. Inigo guri kalibre sari berezixabe egongo da, Buetraitz tontorretik lehenengo pasatzen dan ari, ez dakigu, esango neke Ibai Angulo izan dela, ez? Hortik lehenengo pasatu dana, hortaz, gero sari banaketan kontrakorik esaten espadaue, ark lortuko dago 100 euroko sari berezi hori, gari bainoz sari berezixabe badau, oinatiko produktuekin osatutako saski derra, oinatiko balkoitik 57. Pasaiten dan korrikalari izango da sari hori, eta beste behin, gogora sigura dugu, aurtengo nobedadia, sagaz sarixa dala, igaz zenduzan, Asier Sagastizabal sagaz oinatiarran omenezko sarixa da, sari bikoitza izango da, eta urte askuan antolakuntza parte izan den arei keinu modura, ez hori bakarrik, igaz modura, 13. zenbakixa dortxala erretirau eta haren omenezko dortxala dalako eta izango dalako aurrerantzian. Baina sari hori irabaziko daue Artzanburutik helmugara, jaitsierara hori azkarren iten dauen korrikalarixek eta inok errekorra hautsiko baleu, 100 euroko sarixa izango litzake
irabaziko dena. Horretan, errekor hori gizonezkotan Jonut zinka dako, 32 minutu eta 48 segunduan 2014 ja hamarka bat pasau da, baina arek esarri eben errekorra denbora hortan, 22 minutu eta 48 segundo, esan duten modura, eta emakumezkotan herritar batek, Malen Osak, 37 minutu eta 55 segundu, hain zuzen be, azken nengoz, Aloñako igoria irabazi ebenian, eta helmugan be, lasterketako errekorra esarri eben urte hartan. Hortaz, sarixen errepasoa be, gero beste behin egingo dugu, berandutxu hau batzen dian horreik jakinan gainen egoteko, baina hori be ikusi dugu, badiala 30 bat korrikalari, akaitzeko punta hortatik edo pasaudianak, Beñate Jokin Etxaben anaia 10garren, lau minutuan langa hortan, gero Mikel Zabalegi 5 minutu justuan atate xau Iban Angulok, eta hortik aurrea bestelako korrikalari xabe badauz, izan dugu tartian horrik usten dugu Xabi Urbinabea, 6 minutu eta 11 segundu atate xau lasterketako liderra danak, eta Bilanda Ariaga Oñatiarra be ikusten dugu zagonek bigarren Oñatiarra dela. Eura behukiko burruka partikulartxo hori, baina muten dagoenez, printzipioz, Xabi Urbina izango da, edo bintzat bera da. Momentu honetan, gizonezkotan lehenengo Oñatiarra. Eta poliki, lasterketia aurrea egiten dabil, ordu eta 20 minutu doiaz daueneko, eta nik uste, Iban, hemen barriketa batien gabitzela, eta enteago orduko, hemen lehenengua be... Plazan. Plazan eukiko dugula. Momentuen ez dakit, ordu eta 20 buelta hortan nun aurre ikusten duzun zuke egotia lasterka izak, baina... Harri urdin bideen iritsi zait, eta ja eskistara bidean, Leister. Hor dau, beste anoa postu bat 3. nahi zuzen be, eskistan 12 kilometro hortan. Ikusi dugu, Aloñan, Iban Angulok hartu bihar barkatu, izango da, Iban Angulo ez da geratu anoa postuan, hause momentuan 2. doian korrikala isa Irazu Aranburu geratu da, eta denborai eutzitea, hortxe Aloña tiki garo doian emakumezkoak ikusten dugu, momentuan Usua arkatu irigoienek esan dugu podiumetik kanpo bea dela 4. doiana, 9 minutu eta 5 segunduan. Urrena Alaitzatxa Oñatiarra eta Leire Astigarraga Oñatiarra behari jarriketan nahiko gertu. Ainara Uribarri kenduta eurak izango liake Oñatiarra azkarrenak, eta horrein ostian Maia Altzelai be, 13 minutu eta 23 segundu euran artean, Alaitzatxatik Maia Altzelaira 2 minutu horrei badauz, eta herritarrago maia txugune muten, nik neuk Alaitzatxak hartuko dagoetan ez bakit lehenengo aldixa dela, behandako Aloñan, baina korrika sarri bilten da, Leire Astigarraga beha ez dakit, baina Maia Altzelaik mendixe guztuko dago, eta behin baino gehixutan Aloñako igoeran parte hartutakoa da, aipatu dugun Gatza trailen ibili izan, eta herriko emakumezkoak esan dugu, kopuruz, ondixa dela, emakumezkoen kopurua, eta hor... Ainara Uribarri. Hori da, Arkaitzera Aiau Barri. Ordu bete 19 minutu eta 56 segundo. Ikusiko dugu, gainontzekoak ze denporatan egiten dian, baina aipaketan ibili garana. Ainara Uribarri lider, emakumezkotan, hasieratik muten eben, halaxe izango zela, eta baditu dagoeneko eskistako denporak be, gizonezkotan, Irazu Aranburu, aurri hartu xau Ibai Angulori, eura be, esan dugu, euran leia partikular hori dakoia, ordu bete 18 minutu eta 18 segunduan aiau da eskistara, 11 isa 12 kilometro horretara Ibai Angulo bere atzetik ordu bete 18 minutu eta 12 segundukin, Ibai Zeberrian, hori mantenketan da, ajeitzetik, ordu bete 19 minutu eta 27 segunduan aiau dalako eskistara, pare-parian,
Jokin Etxabe, urabe podiumerako burruka politia eukiko daue. Imanol Goñi begartu, eta Josu Urrestarazu beha Lamietek igurtia gainerako bideo hortan ikusi dugu ritmo nahiko altua ezarri dagoela, oin bertan 6. esango neke aiau dela eskiztara, baina podiumeko burruka hortan minutu baten bueltan dauz, Los Pavos korrikalari. Bai. Esan bezala Imanol Goñi atzetik aurrera egindako lasterketa egiten nahi da, eta argi honekin, mutil honekin, lehen esan bezala jetxira oso ondo egiten du, eta nolako lasterketa maitzen duen. 2 minutuan buelta hori jaitxieran gaindiketako mouko denporia da? Bai, ikusin behar ez, azkenen nola dauden bezetsteak eta hor aurrendiko zenek azkenen ondo neurtuta dauzkete indarrak. Bai, eta aurrian doia zen horrek be, jaitxieran ez diala nire moukuak izango. Azkenen, baina, azkenen estutze puntu hortan ikusi du ez, Ibai Angulok akaitzeko igura hortan 2 segundu da aurretik onda, gero Irazu Aranburuk, gero 14 segundu tarteatea joia berriz eskistara bidean, zati hortan, oain Hartzanburuko 2 maldatxo, malda osoa esatea da bezala, baina 2 malda die, porque lehenengo malda gogorra ikusten da, eta bigarren azte ikusten, sorpresia dakozu, eta horre zati bat, kilometro eta pikoko zati hoi gogorra egiten da, eta jetxierarako indarrak gordeta eukitzez baldin maia dena xaututa gorakoan, komerik. Ikusiko dugu, Irazu Aranburuk eta Iban Angulok, zer dako inondiok emuteko, esango lasterketean erdialdia igarota edo, hortxe. Bai, erdia igarota. Eta erdia baino geixo, bai. Falta erdi hortan ikusiko dugu, batak zein bestiak esarren muten dauzku, baina muten dauenagatik bixan arteko burrukatxo hortan ibiliko dira, ahaztu barik, Ibai Zebrian minutu eta gutxira dauela, Jokin Etxabe minutu eta 10, eta esan dugu modura, Imanol Goñi 2 minutu azpitik, 2 minutu azpitik atatetxoela eskiztan, Irazu Aranburuk Imanol Goñiri, poliki, baina ontzeko korrikalarixak puntu hortara aieiten. 7. Aimar Larrea, behin isutan aipatu dugu bere izena, 2 minutu da 47 atatexau Irazu Aranburuk Antzu Olarrari. Horren atzetik, Asier Arrazatearra, 3 minutu eta 23 segundu atatexau liderrak eskiztan, eta gero Mikel Zabalegi, Beñat Etxabe, horre bezalako korrikalarixak Esan beharra dau, denbora hori guztietan ikuste errekorretik ez dela iritsiko, baina denbora oso onako bideen dugu juztela, 2 ordu 5 ingurun ibiliko ja lehenena, eta denbora oso ona ez. Zan duguna, eta ordu goia hemen eukiko ditugu, gurekin. Bai, nik uste 2 ordu 5, 2 ordu 10 tarte horretan zer okerrik ez bada, hemen izango ditugula ez. Saiatuko gara gube protagonistak gure albora ekarten, eta ez dakit, zein izango da, Irazu Aranburu, Iban Angulo, Ibai Zebrian, zein izango da, Imanol Goñi, Jokin Etxabe, lehenengo akaboko dauen zein izango da, baina galderatxo batzuk prestatuko ditugu, euren burruka horren berri emuteko izan beguk jarraipena hemen denporakinta ikia lortu dugu, irudi aldetik eta ez dugu ikusi zela fandian lastarketan ziar euren arteko errele borri danak emuten. Baina ikusiko dugu, gure alboan jarten dianean zer kontain dozkoan, lastarketien inguruan. Bai, bakoitzak bere estrategia zein dan eta nola lasterketa nola organizatun, galdetzeko bitzat. Aukeratu zure beharretara ondoen egokitzen den kidetza. Edozein modu, leku eta unetan egon nahi duzu informatuta, kidetza digitala zuretzat da. Paperean irakurtzea gustatzen zaizu, baina epapera ere probatu nahi duzu, aukeratu kidetza pertsonala. Abantailak etxekide guztiek aprobetxatzea nahi duzu, ez ahaztu etxekoak kidetza ere badugula. Egin zaitez Goienak kide.
Aprobetxatu Goienak ide izatearen abantaiez. Goien eta puntu aldizkariak ostiralero jasoko dituzu. Tokiko komertzioetan ere deskontuak eskuratu ahal izango dituzu, eta hilabetero askotariko zozketetan parte hartzeko aukera izango duzu. Horrez gain, kuotaren 30% jasoko duzu bueltan errenta aitorpena egiterakoan. Eta gainera, martxoaren 30 arte Arrasateko Meka gasolindegira gasolina bila joaten direnen artean, gasolina depositoa betetzeko bonu bat zozketatuko dugu. Animatu zaitez parte hartzera.
Lasterketia gaurrera jarriketan dago, dagoeneko Artzanburura aiauta dauz lehenengo gizonezkoak, Irazu Aranburu. Ordu bete 30 minutu eta 36 segunduan zeharkatu dago Artzanburuko gaina, Iban Angulo 25 segundu berandu hau, baina Iban, 3. doian hori, esan dugu guk, Bueno, zuk esan duzu. Lasterketia 7. buelta hortan hasi dago, baina atzetik aurrea. Bai, ez, esan da, Imanolek ondo zautzen du lasterketa, eta goengo Interrak ondo gorde bali maitu berako, berare oso ondo jetxiko da, eta sorpresan bat izango du. Ez dut esate irabazi, baina, bueno, beste pautxotxo bat egitea igual, eta momentuz mintzet podiumeko eskaloian dago. Jaizten be, esan duzu, ez da denpora ondixea ataten zegoena, minutu bueltan, atati xaue Iban Angulok zehari, Imanol Goñiri eta jaitxiran be ikusi beharko da, zertarako muten duen. Gero jarraixan laugarren Ibai Zebrian eta akaitzera be ikusten dugu, Ainara Uribarrik ordu bete 19 minutu eta 56 segunduan zeharkatu dagoela akaitzeko gaina, baina, komenteien gabitzena. Esteban ez eta Peñagarikano geuran arteko lehia hori eukiko daue 3. eta 2. eta 3. postu horreteako, baina Ainara Uribarrik emuten dauenez, lasterketia berak bakarrik helmugaratu, eta kontrakorik eta ezer larririk pasaiten ez bada, podiumeko lehenengo postu hortara aioko da, ez? Bai, ez, lehen esan duena, zatia gehitzen junda, bere zatie, lehenengo aloina 4 minutu eta segundu batzuta zegoen, eta orain ikusten du bezala zati hortan, baina eskistara nik egia ustet iritsi dela, eta orduan zati horri eutxi, gehiago atera, eta podiumeko garaile izateko, eta bide horretan izango da. Emakumezkotan 4. usua Irigoien eta 5. aipatu dugu moura Alaitz, atxa Oñatiarra. Bagabitze etenga bezaten, lasterketetan lehenengo postutan burruka hortan ibiltzen dian horreiz gain, herritarrak inguruko herritako korrikala isak eta horreiparik, ez Aloñako igoeria ez, bestelako lasterketak ez ziala izango gaur egun dienak, eta eurekiko keinu moura edo Eurape sarixa jasoko daue, ez da lehenengo urtia hauten dana, baina jakin bakigu, lasterketa bukaeran domina bana jasoko dagoela Aloñako igoerako lasterka isek, zehazki, urrezko domina Lucifer deabrua eukiko dau, arrotasunan deabrua Lucifer eta lasterketia 2 ordu eta 30 minutu azpitik iten dauenek jasoko daue, domina hori. Zilarrezko domina Satanaz deabruana da, azarrien deabrua da Satanaz, eta lasterketia 2 ordu terdi, 3 ordu artian egiten dauen horreik jasoko daue. Eta azkenik, brontzesko domina hori, Belfegor deabrua erueten dau, domina horrek, eta 3 ordutik gorako denporia egiten dauenek jasoko dau, domina hori. Alferkerian deabrua da, Belfegor. Azkenengo 3 ordutik berakuek domina hori jasoko dago, eta euren lagun zenitarteko narteko pike horretako balixo da horrek. Bai, ze esanik ez, azkenean alferrana jartzen da hemen, baina 3 ordu eta zerbait egindako ere denbora txarra ez da. Ez da. Eta ikusi behar. Bai, eta muten dugu 3 ordu esan gura duela, edo ez tozula prestatu, edo lasterkeria prestatzen ibiltzen da jentiak denbora duina da, 3 ordu, eta edozeinek eleke denbora... Bate baino gehiago firmatu guluke lasterketa hasi aurretik 3 ordu bueltan ibiltzea. Bai. Tira aurrera doia lasterketia, guk momentuan plazako irudisa ditugu, ordu bete eta 40 minutura iristiar gauz, eta aurreikuspenan arabera, Iban, 25 minutu ordu erdi horren bueltan izango dugu lehenengo korrikalarixa, lehenengo korrikalarisak, bata besteatik oso gertu dauzelako,
helmugan ikusiko dugu, baina lehia polita da eskainketan, bueno, lehenengo dezen lau bost korrikalari honek esan dako moura, lasterketan aurretik esan dugu moura, aurten, favorito garbirik eta bestien gainetik ibilko zen inorrezke belako aurre ikusten, eta danak injarra nahiko parian. Bai, egia da ez, ikusten ditugu irudiak, hor zaldetegiko irudiak, behin hortik elmugara 3 kilometro eta zerbait dauz, eta korrika itiko zatia da, orduan nik uste hor lehenengo pasatzen danak aukera hondik ditula garaipena lortzeko ez, naiz eta segundu gutxitan ibili hor. Laizterri izango ditugu hango irudixak, ez dakit minutu batzun bueltan aiauko dialako lehenengo zelkatuak, salditoki hortara eta hortegia beruzko herrira jauarte. Irudiak hemendik ordula ordentxo bat, olentxo igual izango ditugu, pasoa izango dena. Eta ikusikoa ez, lehen komentatu duzun bezala zatia oso jetxiroi berri urakin eta nola gehatu den komplikatu xamar 17 kilometro horretan, nola pasatzen duen lasterkarik, inok minik hartzen duztu, eta hoxe. Poliki ba, uste dugu jentia batzen, horre... Bogako zatian. Bogako jentia, horre beha garrantzitsuak izaten dialako, horre azkenengo metro horretan bihar zaten den injar hori emuteko, eta poliki herritarrak han batzen fango dira, nik esango neke, lasterketia bukaketan dagoen askon, gune gustukoena izango dela hori, 22 kilometroak, inbarri, gertukuen lagunen zenitarteko eta herritarren babes hori eukitia azkenengo atzeko kalen sartu barri, atzenengo berotasuna ez, eta horrek ikusten dugu guzki ere urteten hasiala, eta horren goxotasuna, jendearen goxotasuna, batek baino gehioren ilusioa hor sartu eta maitzeako bidean. Askok esan izan doztai, eurak aloinako egoeria ikien arrazoi ondixen dago bat hortik paseikia dela, jentian animuekin. Gero, hori, gertukuenak horre oten dialako, eta bestalde, esan gure dagoelako, akabotetik gertu eta infernua behin pasauta, eta okerrena pasauta oten dalako. Eta batek baino gehiago, zerbeza bat edateko gogokin, edo... Bat baino gehiago izango ziren, lasterketan bertan lagunak zerbezatxo eskura emun, eta berandutxu hau hartu biako leken zerbeza hori, aldez horretik lehenengo amarran artien ez da gongo persona hori, baina are meritu danak, eta ez da ibanik agar lehen komentu dugun Belfegor domina hori, ziurrenik, persona estilo horretako personan dago izango da. Poliki esan dugu, beteten doiala, atzeko kale eta taberna inguru hori dana, askok plana ineukiko behin, mendira fatien plana ineukiko behin, beste batzu berriz, kalian geraketiana. Askok mendixan ikusitako kalera ingo daue, eta gu poliki fango gara ikusten, ia lasterketa honek zerremuten dauen, korrikala isabe gerturaketan hasiko dialako, gure inguru honetara, bitartean, gogora hastia, batu dian ikusentzule daneiri, Goiena telebistan, goiena.eus atarixan, eta Aloinako Igoeran YouTubeko kanalian ikusgai dakoila, zuzeneko emankizun danak, eta eskerrak emutien nola ez. Aipatu dugun, antolatzaile danei, voluntario danei, eta zer esanik ez, ibilbide danean, ingurukoak animaiten dian, sale horreiri danei. Ordu bete eta 45 minutura gerturaketan gabitz, hor ikusten dugu sailkapenean, lehen hau esan modura Xabi Urbina momentuan oinatiar azkarrena izaten dabilena, gertutik jarraituko xau Beñat Madariagak, bai behintzat lehenengo minutu horretan, eta hortxe eskiztako sailkapena, eskiztara Ainara Uribarri ordu bete 54 minutu eta 46 beharretu segunduan aiau da,
haren ostian Lara Estebanez eta Adiran Beste koskatxo batez, segundutan, beste koskatxo bat indio, atera jo Ainarak, eskistako zatin, ikusiko da Artzanburu nola pasatzen da, baina... Baina, kaitzen 5 minutu ziren, ezta? 5 minutu horre buitu ez dakit, baina... Lau eta ez dakit segundu batzuk, Aloinako zatian, eta, bueno, lehen esan moduan, zatika handitzen, eta... Ainara Uribarrindako behan dako, berezixe izango da, ez? Bueno, podiumian... Ez dakit behin baino gehixutan, behin bintzat, izango neke pare bat alditean egondako dela podiumian, baina, izen handiko korrikalariak eukitu aurrian, urte horretan, eta gero eukiko dugu nik uste behakin egoteko tartia, baina, herritxar bat entzat, herrixan irabaztia, baina ez dakit ez erroba egongo dan. Bai ez, gaina honekin segurazki ametxin da izango zula, eta, baina abaniko zabaldu ontan, aukera geixo izan da, horrek ez du meritu kentzen, inundik inoare, azkenen oain ikusi duen denborakin ikuste, 2 ordu terdi geisteko, 2 ordu terdi ingurun ibilikola, eta nik uste hori denbora oso nadala, eta behatzak ondo sentituko ala, ez. Lehenago esan dugu igazko lasterketan, 2025ko lasterketan Ainara Uribarrik 3. postuan zeharkatu dela Oñatiko plazako helmuga 2 ordu 43 minutu eta 40 segunduan, eta 2021an be, malen oso izan zen, orduko hartan, emakumezkotan azkarrena, Oiana Azkorbe bitiak zeharkatu den helmuga 2. postuan, eta Ainara Uribarri beha izan zen, orduan denbora hobia ina, 2 ordu 54 minutu eta 46 segunduan zeharkatu den orduan txen helmuga, eta aurten, emuten dagoenez, podiumian 2 koskatxo igoko ditu, eta emuten dagoenez berri izaten dugu, beti azkenengo helmubia zeharkatu arte sinalako ezer ziurtatu, eta ez dakigulako zer pasako da, baina ezer larririk pasaiten ez dan bitartian, Ainara Uribarri jantziko da Aloinako igoerako 21. edizioko txapela. Bai, esan bezala gainea, indarrak eta ondo neurtuta baldin badaude, ezer txarren, ez balemo minik hartzen edo zer gauzi larririk pasatzen, esan bezala 2 ordu terdi bueltan ibiliko da, denboraz, eta denbora oso ona, arragoteko mokoa, eta Ibai Larrea esan dugu hasieran, horten kale inauela ezin izan dela egon, Aimar Larrea bai, dointxo bertan ikusi dugu hemen Larrea nahi eta 3. ekain pasaiten, arek mendixan, modalidade ontako karreretan ez, baina krosian, egurra muten ibiltzen da, ekain. Bai, ez, 3 nahiak azkenen atletismotik... Zeukiko ete da, arek, 3 Larreatarek. Ze jangoteu, ez? Esaten, askok esaten, atzulako idiz emangoteien jaten basatik, ez? Eta, Irala Torre Baserrikoak gora eta bera urtetan ikusi zaintut nik. Korrika, baina, bakoi, sasoia. Batzuk berezko izaten du, ez? Berezko daukea, asko ingabe, baina txikitatik, berezitasun baten sartzen die, eta Eta eurak alkarrekin emun dituzten elkarrizketetan esan izan dago, batera entrenaiten dagoela, horrek maila altuko 3 nahi egotiak, bata bestie exigentzia puntu hori urtsu bat, igotia bera egiten dago, eta dana onura garxa, danon dago. Bai, ez, gaina entrenatzeko garaien ez, norbait maila gaina eukidezkio eta maila zati batzutan parekatxu ebilita, beti entrenatzeko eta aukera paregabea, eta disfrutatzeko ere bai, eta hoxe. Hortxe ikusten dugu, badabitzala korrekala isake Artzanburuko gaina pasau dagoia, poliki jaitsiera hortan murgildu eta egongo dira, eskistatik ondio gemuten dagoenez 3 izan dira, lehenengo 3-ak, podiuma hasieratik osatuko dagoia ikusten zanak. Zarkatu dagoen emakumezkoak, poliki hasiko dira, usua irigoien alitzatxa Leire Astigarraga eta bestelakoak be eskistatik pasaiten eta, Artzanbururako bide hori hartuta, beheranzkuari heltzeko prest.
eta denbora ikusita, nik uste ez dela oso urruti izango, ja zalditegira iristen izango dela. Horko iridutxoak izango ditugu, heldu alaz bat, ikusiko dugu zein jan gizonezkotan aieten da lehenengo, eta horre, oin arte aipatu dugun bizikleta gainen doia zen antolakuntzako kide horrein esker, eukiko ditugu irudi horreik, aipatu dugu antolatzaile danak eurei eskertza egun dozteu, han goixan markajetan lagundu dauenak, voluntario danai eskertza, oneiri be bai, eura baik, lasterketia ikustia ezinezkoa izango zalako, hortaz, euran lana besta makalaz, segun ze bidetatik bizikletan jarraiketia honein, erritmua edo honein bide horreitetik jarraiketia ez talako lan samurra izango, eta esan dugu modura, hiri esker gabitz bestiak beste mendinguruko irudi honetxe danak ikusten. Bai, esan behar da, realizazio lanare oso garrantzitsua dela, eta hortako lan talde izugarri bat daula hemen denan atzetik, eta eskertzekoa, hori ere bestela ezingo litzekela zuek momentu enten etxetik, mobiletik, ikusten nahi izaten irudik ikusi. Ordu bete eta 50 minutua gainditu barri. Esan dugu, gure aurreikuspenan arabera, 2 ordu eta 5 minutu, 2 ordu eta 10 hor, buelta hortan egonaldi ala lehenengo zelkatuak hemen Oñatiko plazan guk hemen zirrikitutxon batetik edo ikusi dugu, zela plaza zela sartzen dian, ikusteko dau, zein izango dan, helmuga zeharkatzen lehena, gaur-gaurkoz Artzanburuko denporak ditugulako, eta denpora horrein arabera Irazu Aranburu da lasterketa buru, Iban Angulo gertutik jarraiketan dau, Bizkaitarra, eta Imanol Goñi, hirugarren zelkatu modura, esan dugu modura, Artzanburuko denpora dira horreik, eta ondio 9 kilometro falta dira, beruzko. Bai, gaina horre esan dugu bezala saga saria dau berezia, eta horre indarra gorde ditunak saritxo hori jaso nahiko dau, eta estutu horrek karrera bea zirrara gehiago sortuko jo lasterketai, eta ikusiko dugu. Zein sartzen den, helmugan lehen? Ikusiko, zalditegitik be laizter, lehenengo zelkatu laizterrik garako dira. Ikusiko dugu, esan dugu modura, zeintzuk dian gizonezkoen podium hortan burrukan dabiltzenak, burrukan dabiltzenak 6-7 badia. Zalditogitik adar, ikusiko dugu zeintzu dian lehenengo pasaiten dian hirurak. Laizter aukiko dugu haren berri, hango irudixak jasoko ditugulako. Boga ingurua betetzen. Bai, eta gero beti egongo da, han batzuk keizpe apurra aprobetxatzen dabiz, baina dauen giruakin euski peian asko. Gero askok be aprobetxoko, gaurko eguna izaten da gero basketxo batin, lagun artean eta ohitura hori dakoinak be aprobetxoko da. Eta gero eguna luzatu nahi dunake, uste aukera izaten dula. Bai. Bat baino gehiago izaten dira, kale zarrea ban eta taberna inguruan hilten dira bat baino gehiago izaten dira. Ondo irabazita. Ondo irabazita, hori izan bine, bai, duda barik. 22 kilometro eta erdi pasatxo dakon lasterketia akabo eta gero, esan biharra dau, lasterketia iten dauenak, luzaketan dauenak, lasterketia iten ez dauenak be, arebe, saletuek izaten dira eta goixan edo behian animeiten egoten dira, arebe ondo mereziu da. Haiken lasterketean parte dielako baita. Bai, duda horik. Eta orduan, ikusiko dugu. Bai, ez honek itxuratzen doia zegama ingurua bezala izaten da lasterketa baten jende pilaketa eta, berotasun hortan, animo hortan, jendean olioipurdik, barragurak eta denak. Bai, askorako balixo da horrek. Ikusten dugu iruditan, alde batetik atzeko kaleko irudixak, baina beste alde batetik, Artzanburura aiau dela, lehenengo emakumezkoa. Oin 4 minutu edo aiau da Ainara Uribarri, ordu bete 49 minutu eta 21 segunduko denpori eginaz. Orduan aurreikuspenen arabera, bigarrena be Laizter Artzanburura aietiar bigarrena eta hirugarrena noski, Lara Estebanez eta Adiren Peñagarikano Artzanburura aietetik gertu egongo dira. Ikusiko dugu Ainara Uribarrik denpora tarte hori luzatzen dauen edo ez.
denbora ikusita inarak, jetxira on bat egin ezkeo, 2 ordu terdi eta jesteko aukerare badaukan. Zati okerrez banau denbora errekorra dako Malen Osak 37 minutu eta... 37 minutu eta 45 segundu. 45 segundu. Bai, jetxierako errekorra hortan. Jetxierako errekorra. Ez dakit hobetuko duen, baina denbora inguruan ibiliko da, asko gota 40 minutu baldin badira, 2 ordu territi bera jetxiko du, orduan. Eta baliteke bere igazko denbora hobeketia, igaz esan dugu moura eta behin da berriz errepikatu dugu moura. Berak dagoen errekorra beak be buruei jarrita. Hori da. Igaz 3. zeharkatu den helburua Ainara Uribarrik 2 ordu 43 minutu eta 40 segunduko denbora horrekin eta emuten dauenez. Hemen gauzak ondo bidean. Bai, hori gauzak ondo bidean. Denbora hori jaiztia eta lortuko da. Luciferren medaila lortuz. Hori da. Luciferren medaila lortuko da kasu hortan. Poliki, hortaz, hasiko dira, emakumezkoak, podiuma osatuko dagoen emakumezkoak Artzanburura aileiten, gizonezkoak esalditokira... Iristear, bai. Irudiak aber laizter ditugun. Bai, aiaitia las bat, eukiko ditugu euren irudixek eukiko dugu euren berri, eta ikusi halko dugu salditokitik ez dakit izan bat kilometro gongo dian beruzko, 4-5 kilometro izango dira? 4 eta zerbait, bai. 10 minutu inguru salditokitik bera, gutxi gora bera, beharko duen denbora. Eta ikusten dugu, denbora horreik Artzanburukoa dira, Artzanburutik jauin denboratxo bat igaro dira honeipe, hogei bat minutu edo, pasauko ziren Artzanburutik, baina esan dagoa. Irazu Aranburu izan da hortik igarotzen azkarrena, momentuan dakigunan arabera bera da, liderra, zerkapeneko liderra, haren atzetik, Iban, esango du, Zebrien. Ez, bigarren azpeitiarra, Iban Angulo. Ibai Zebrian 3. Iban Olgoini barkatu 3. Iban Olgoini. Eta hortik aurrera, podiumon borrokan ibilgo dian Ibai Zebrian. Hor ikusiko Josu Restarazu ere, nola... Josu Restarazu, 6. okerrez baldin mana bildo, ja. Lehenengo zatian indarrak probatzen jundan horretan, gero, Aloinako bidean hankaltxatzea erabaki duela nik uste dut, bestea jarritako ritmoa ezin segi edo, esango... Bai, egutenean Ibai Angulo eta beak ezarri dugu, horrazierako parte hortan... Erritmoa jarri bai Irazu, bai Ibai Angulo eta bai Josun artean, urtiagen bidean, baina gero esaten duguna. Areiri eustia ritmoa jarreketia ez da lan samurra izaten. Belarreko malda gogorrak eta Aloinako malda gogorretan norbea bere lekuan jartzen du, amaitu nahi duen antzat behintzat. Bai. Ez da Irazuk beak aurretik galdetuko xau. Aloinako egoeran parte hartutakoa etedan, baina lehenau komentatu duen hori ez. Ezagutze hori... Irazu ni dakitela podium egindakoa da, 2003an, ez 2022an igual, agian. Hori da, 2022an, Irazu Aranburu podium eginan, 2 ordu 10 minutu eta 25 segunduko denpori egin ja, ikusten dugu hor Artzanburura beha jau dela bigarren emakumezkoa, Lara Estebanez, eta komentatu dugun modura, Ainara Uribarrik denbora tarte hori handiketan, 6 minutu eta 18 segundu dia, eta etengabe. Etengabe honditzen, eta, Okerrez banabil aurki izango dugu, daueneko aiau espada lehenengo gizonezkoa salditu gizan, eta hortxe, adiran epe inagarikano 3. emakumezkoa Artzanburu. Ibai Angulo ikusten dugu iruditan, ez dakit lehenengo lasterkaria dan, bera baldin bada, zalditegiti bera doa, eta egaz. Bai. 10 minutu edo iritsi beharko litzake, hala? Bai, denbora azkenean, esan duen bezala zatia txarra pasa izango behar, errekorretatik denbora zati bat komplikauko zen, baina azkar jeste baldin bada, 10 minutu ingurun, plazan. 10 minutun azpitik plazan izango nuke. Esan dugu, lasterketa Danian, urtia gainetik aurrera bai bintzat hor
Ibai, Angulo eta Irazu Aranburu ibili diala, nor baino nor, eta euren artean, jarraile boka izan da, lehenengo batek tira, gero beste batek bata bestiai aurreraketan. Bai. Hortxe ba, Ibai Angulo zalditokitik behera, hemen antolakuntzako kideetako bat, hemen bizikleta gainean azpeitiarra jarraiketan dabil, eta esan duguna, atzera begiraka dabil, Angulo horrek ustez esan gura dau, Irazu Aranburu gertu eukiko dauela, ikusiko dugu, atzetik podiuma osaketan zeintzuk ibilialdian, baina emuten dauenez, azkenengo momentu arte ez dugu jakingo, zeinek jantziko dauen, Aloñako igoerako 21. edizioko txapela. Bai ez, baina hemen pista amaitzear dijoa eta gero zati pitimat lokaztu edo belardi baten sartuko da, eta gero ja Sandalutziko ermitara eta asfaltuan sufritzen dago askok, mendixan, 22 kilometros korrik egiten 22 kilometros korrik egiten ibili eta gero asfaltua sartu eta ez dakit banik hankak listo esaten dauen edo ja azkenengo minutu horreiri eutzi behar esatexakoin, bai behintzat, lehenengo zailkatuek, baina, askoi pasain txongo zerbait izaten da, ez? Asfaltua zapaldu dalaz bat, Hemen ikusenek irudi bat, zati oendala urte bat, pare bat jarritako zati berri bada, eta hemen guain jetxira egin, repetxo txiki bat igotzen du, eta ja Santaluziko ermitara iritsi, eta ja errepidiko asfaltoko bide hartuko dute. Bai, ja ikusten da, hor ja herrixe ikusten da. Minutu gutxi barru aiauko dira korrikalarixak, eta bai, kasu honetan, Ibai Angulo, ja herrigunera, atzera begira berriro be. Bai, baki, nik uste zatia neurtzen maldu eta indarrak badauzkala ikusita, nik uste... Enbuten dago ez, ezta? Bai, ez baldin zer okerrik, begira hemen pixka bat despistatu da, eta hau esaten nuen, repetxo txiki bat dala, kontraka. Azkeneko kilometrotan horreik izaten dira okerrenak, ez da? Bai ez, eta hemen dator guen, hau geisten da, eta hemen aldapatxoa dago, eta azken momentuan izaten dira, ez? Karrampak eta olako gauzak, orduan, ikusiko du. Baina nik uste kontrolauta da makila, atzea begira berriro, hau da, zatia, eta hemen ikusiko da. Azkartzikoan hemen... Moteldu da putxo bat. Hori eskaketan dagoelako, ez? Jendearen animoak, hemen jendea ikusten dugu. Bai. Baina politia litzake ikustia, Irazu Aranburu nun dagoen, momentuan ez daku bere berri, eta hortxe. Iztara asfaltora sartu garri. Hemen berriz ezkerretara ingo du. Eta herrigunera
herrigunera bidean ja. Eta bere zauti barrena, Minutu gutxi barru, eukiko dugu Lekuari begira. hortaz, bai. Hoi momentuan Aldagoz. Azken kilometrotan sartzen, Ibai Angulo. Toin bai. Berez ahora... Berez ahora jau barri dau, Azpeiti erra. Eta ari jarraikila ikusten dugu. Hemen bai, ikusten dugu. Berez oti bera. Herrigunera aietetik gertu dagoela Azpeiti erra. Kilometroa luze egiten hemen kilometro eta zertxo egixo dau, eta kilometro azkenen luze egiten begira, atzea begira. Etengabe. Seinale ona, seinale txarra, ez dakik goipea bakarrik. Irazu Aranburu gertu dagona seinale bai bentsat. Bai, oso urruti ez du izango, orduan... Eta helmua gertu dagoela pentsau alat bat, are luzieu, iten da, ez da kilometroa. Bai, gaina ikusten duzu gerturatzen balima joatzekoa eta zu indar falta hortan balima zaude, Bai, zeiak korrika egiteko... Zatia da, bai. Hemen bukatu beharra dago. Ospua bete inja, falta dian injar danak gordeta eukan apurra bintzat atara, aginak hortzanak estutu. Eta beria ikusiko dugu ja maldan bera jarriko da. Atzeko kalera bidean, natraparia bidea, bai. Eta esaten duguna, atzera begira etengabe dabil, Etengabe. Denbora erlejuari begira. Ikusiko da, ia bakarrik aioko dan. Irazu Aranburu zelako gertu dakon ikusiko dugu minutu gutxi barru. Herrian sartzeko gogin egongo da, herrian ja... Desi egin egongo da. Hor ikusten dugu, ja herriguneko lehenengo zaletuak animoak emuten, kilometro apurra geratuko xako. Kilometro baina gutxiago nik uste, ja hor. Eta hemen maldan bera hasi eta beriala atzeko kalen sartuko da, bogako eta atzeko kaleko irudi horretxe danak izango ditugu, sale danean animoa jasoko ditu, emuten dagoenez 2006ko Aloñako igoera irabaziko dauen korrikala isak Azpeitiarrak, esan dugu, aurreko astian Kilimun Trail lasterketa laburra irabazia, 11 kilometroko lasterketa irabazia, prestakuntza gisa edo erabiliko ote ben ez dakipanik, Aloñako igoera preparatiko, baina emuten dagoenez Azpeitiarra izango da... Sasoi betean etorritan motila. Hegazka dabil, hegazka jaitsi da zalditokitik irudi xauki dugu momentutik ikusi da. Atzera begira bai, baina bakarri doiala korrika gerturatzen dabil, dagoeneko... Badaki ja irabazi duela, ez du atzera begiratzen, orain Leicester begiratuko du, eta ja... Baina atzeko gale sartuko da, ikusten dugu jentia batuta, giro paregabia izan dugu gaurko hontan, eta ikusten da, jende pila bat dauela horre, oioi purdisa jarriko xakon ziurrenik. Garaipen handia betzako, bere palmareserako. Bada bai. Eta hor ikusten dugu, atzera begira jarriketan dago, baina estutu iten da hor, jentiak estutu iten dago bidea, eta hemen segundu batzu buruan gure albotik pasauko da. Eta Ibai Angulo Azpeitiarra izango da 2026ko Aloñako igoerako irabazlea. Lasterketa izugarri xa, Ibai Angulok hasieratik estutu, bere erritmoa esarri, neurtu. Hori oso garrantzitsu izaten da hemen ikusten dugu, salien txaluak, hemen deabrua isutu barri, bengalia, eta ontsi hemen dipasako da, Ibai Angulo hemen ikusi dugu. Txalo zaparradak, merezitako garaipena, Azpeitiko korrikala izantzat, eta hortxe, plazan sartu barri. Ibai Angulo Azpeitiarra, 2026ko Aloñako igoerako irabazlia. 2 ordu, 8 minutu eta 2 segunduan. Zeharkatu dau
helmuga, zorionak, Ibai Angulo Azpeitiarrari. Dena eman da. Leher-leherrin ja. Merezitako garaipena esan dugu, Iban. Eta hortxe emuten dagoenez, tor. Bigarrena. Gertu. Ez dakigun orden. Ez dakigun zein izan dan. Ontxe beriala ikusiko dugu. Zeinan bigarren sailkatua. Imanol Goñi. Imanol Goñi, esan dugu, atzetik aurrerako lasterketia. Imanol Goñi, atzetik aurrera. Bizkaitarra, eta pega ja, Irazu Aranburu. Lehenengo beraz, hortxe, Imanol Goñi bigarrena sekulako lasterketia hain jau, Eta hortxe, Deabruari helduta. Lasterketa hasieran 6-7 hor buelta hortan ibili da, eta zuk esan duzu, Iban. Atzetik aurrerako lasterketia ikeko kapasa badala, jaitxiran oso ondo moldaketan dela, eta bazkenian bigarren. Atzanburu gainan minutu eta 25 segundu zeon Irazurekin, eta hoi dena jandizkio Imanol Goñik eta gehi segundu batzu batera. Beraz, jetxira ez dakit zein egingo zuen, baina nik uste dut jetxirarik azkarrenetakoa momentuz behintzat, gero ikusiko du, norbaitek igual jetxira azkarragoa ematekin du, naiz eta postu ez izan, baina momentuz behintzat jetxirarik azkarrena Imanol Goñik nik uste. Sekulako lasterketia injau behi, podiumea sartu dian irurek, nabarmenketakoa da, Ibai Angulok injako lana esan dugu hasieratik Irazu Aranburukin batera, bisak urtia gaindik aurrera bisak hasi diala euren erritmua sarri eta lehenengo batak itenen aurrera, gero bestiak, baina emutenen, euren arteko zerbait izan zekiela, horre egon da zatitxo bat, irudisa galdu eta ez dugun berrik euki ez dugun zati bat egon da, baina zalditegira jau eta jaitxira hortan ikusi dugu, Ibai. Etengabe atzera begira guk Irazu Aranburui begira egongo etezan pentsauaz, baina ni bai behintzat. Baina Imanol Goñi azkenian. Eta hortxe jente gehiago, korrikalari gehiago. Baina oso urrezarazu. Honek bezan dugu, hasieran esarri da bere ritmoa gero ezin jarraitu ibili da. Oso lasterketa exigentia dalako, duda horik. Bai, dena neurtu behar dialako, zati guztik komentatu du bezala, azkenen jetxiera hon bat egiteko ere, azkenen indarra gorde behar dia eta bezala sufrimentu baten jeisteko aukera dago, eta hemen ikusten dut ze pozidoean irrifartxu eta indartxu. Eta baina Ibai Zebrian, laugarren sailkatua. Horra beraz, 2026ko Aloinako igoerako podiuma, Ibai Angulo, lehenengo sailkatua 2 ordu, 8 minutu eta 2 segunduan zeharkatu dago Azpeitiarrak plazako helmuga, Imanol Goñi earra, 43 barkatu segundu geru hau, eta podiuma osatzen Irazu Aranburu, 50 segundu geru hau iritsita. Ez dakit, lasterketia... Beste behin ere Irazu girugarren... Beste behin hori da, 2022ko podiuma errepikatuko dau. Lasterketan ziar lehenengo postutan fan badabe, merezimendu handiko podiuma eta hortxe daku, iruditan. Igaz zazpigarren, emuten dut sinetxi ezinik dabilela, igaz zazpigarren zeharkatu deben helmuga, eta urten, igual, izan zekien, alako lasterkari izendako mouko lasterketa bat, esan dugu moura, favorito nagusi eta behin baino goxotan Aloinan nagusitu dian horreik etzeu zenez, alako lasterketatan bigarren plano baten edo geratu dianak, aurten lehenengo plano hortara pasau dialako. Eta jende gehiago, hemen alkarre entzuteko komeixak guk, gentien txalo zaparra diala eta, ze esanik ez, holako egunakin, enek isen. Asier azkarrete helmuen, arrasatearra. Honek denbora ona. Denbora ona inau, amargarren buelta hortan ibili da lasterketa danean eta atzetik aurrera honek, Ez Imanol Goñi beste, baina denbora ona inaz. Eta lasterketa hasieran esan duguna, Iban. Azkenengo urteetako lasterketa irekixena izan alzala uste geben, eta alaxe izan da. Bai, egia ez, hor azkenean abaniko irikidanen ez, denak azaldu gila eta ikusten dugu ez, aurreneko guain iruditan ikusten dugu bost alkaitu horretatik
txandak ebiliten aurrea eta atzea, eta azkenean Ibai Angulok, ez, bere nagusitasuna erakutsi du, bere gaztetasun horrekin. Horre be asko egiten dauta. Bai, ez, azkenen ikusiko nuke deneien, Imanol Goinen deneia eta Ibai Angulon deneia gondo ikusi eta bien arteko zea. Bai, gaztetasuna gradua da Moura, esperientziak beste gradu bat, ez, azkenean esan duen bezala, ez, Imanolek atzetik aurre egin du eta jetxira hon batekin, bigarren postoi lortzea, ez, nik uste gaina Imanolentzat oso gustoteko lasterketa bat indula, orduan, bueno. Poliki lasterkari gehiago helmugara iristen. Etxabe anaietako jokin, zazpigarren berabe, krestan eta ibili da, burruka hortan, podiumeko burruka hortan ezin izan xo eutzi, bestiek esarritiako erritmuari, baina arek be, lasterketa txukuna eta denbora oso ona 2 ordu, 12 minutu eta 54 segunduan sarkatu dau helmuga. Bai ez, ezkenen, hemen norbeak bere ritmo hartzen du ja behin lasterketa aurrera joan heinean eta norbeak bere lasterketa ikiakuten da ez. Ikusiko dugu horre Ibai Angulo ondio esan duguna, muten dagoen ez ezinik. Podiuma osatuko da 3 korrikalariaren argazkia daku hor, 117 hortxalakin Ibai Angulo, bixakin Imanol Goini eta 218-ekin zera, zango dut da? Irazu Aramuru eta ia hemendik apur batera, Ibai Angulokin egoteko aukeria dakun, galdetuko xau, zer moduz fandan lasterketa hori dana, eta zela ikusi dauen, 3 edo 4 arteko lehia hori. Poliki fango dira urrengo korrikalariak helmugara iristen. Hoi momentuan emakumezkoan berririk ez dago, ikusiko dugu zer denporatan igarten dian, areibe, oso Laister izango da lehenengo zalditegitik. Laister, nik uste Laister izango da zalditegian. Horbe sorpresa hondirik ez du espero. Ezer txarren ez baldin bada gertatzen behintzat, bai. Ainare Uribarri izango lehitzeke, eta ikusiko du ez. Hortxe ikusten dugu lehenau emakumezkotan, 5. postu horren burrukan Leire Astigarraga jauzi inja, baina alaitzatxak ondo uste xau, 5. postu horren burrukiari uxoa, Irigoien izango da 4. Podiuma bera erabakitea da, esan dugu Ainara Uribarrik be hasieratik inauela bere lasterketia, hasieratik esarri dago bere ritmoa, eta lasterketa hasielaz bat emakumezkotan lider izan da, eta esan du, poliki denbora tarte hori handiketan fatia ben horbea ibe mungo xau. Zagi berak eukiko eben denbora horrein kontrola momentu oro, baina guk geuk hemendik ikusi bentsat ikusten zen, Ainara Uribarrik gogorra hasi duela lasterketia, baina are gogorrau jarten fandala eta Lar Estebanezek eta diren peñagarikanok ezin itzen dago, oinati erritmoa jarraitu. Hor, gerra polita izango benik uste denbora zorratzen burun pasaien denboratatik, ari den peñarikan eta Lar Estebanezek. Hor, bi taldekidek norbeak ze ritmo hartzen duen, eta hemen irudiak, zalditegiko irudiak, ez dakit lehenengo neska ailartzea iristear den. Zaleke, ikusiko dugu horrek izonezko bate edo beste pasaiten ikusi dugu. Baina horrek izango dugu, lehenengo emakumezkoen berri urrengo minututan aiauko dialago zalditegira. Aimar Larrea, irudi honetan, Raoz taldeko korrikala izan, Zubo Larra. Darrak xaututa nik uste dago bere. Eta haren albuan. Begira. Bixak alkarrekin zeharkatuko dago emuten dau. Azkenean lasterketak ez gogorra egiten da eta nola ibilizean denboraldi hasiera gogorra egin du eta politia egin du Aimar Larreak, baina... Argi esaten dago, zati hontarako, prestatzen dela, bere burua zati hontan ikusten dauela onduen edo, eta... lasterketa txukuna egin jau ezin izan da lehenengo zerkatuen artean egon, baina lan txukuna egin jau,
11. zeharkatu dago helmuga azkenian. Top 10 errepasatuko dugu, Ibai Angulo lehenengo, Imanol Goñiaren atzetik, Irazu Aramburu 3, Ibai Zebrian 4, Josu Urrestarazu 5, Asier Azkarate izan da 6. Eta, atzetik Etxabe, Jauregi, Mikel Zabalegi, eta 11. Aimar Larrea iritsi arte. Zalditeiko irudisak ikusten gabitzeten gabe, ez dakit jagar Laizter lehenengo emakumezkoa hortik pasokoan, lehenengo Oñati Arrabe, hor Laizter helmugaratzear egongo dala pentsaiten dut. Aurre ikuspenen arabera Xabier Urbinak errepikatuko dau, jasoko dago aurten be sari hori ikusti behar dau. Beste korrikalari batzuk, hemen atzeko kalen sartuta. Hemen gube gauza handirik ezin ikusi eta poliki aiaiti alaz bat emungo dugu, helmugaratzen dianean berri. Inigo Macias iritsi da iripen. Oire favorito tarten sartu eta zegoen. Hemen ez, eta hortxe, Goñi Deabruei besarkatuta. Deabruak emuxe haue, ongi etorri xa, guizeko behatzi jarri xa bueltan emuxe haue, infernurako ongi etorri xa, eta batenako infernua izango zen, baina beste batzuk egiten daue. Egiten daue, gozatu daue, lasterketiak 3 paregabi auki daue eta esan dugu, etengabe errepikaketan gabeitz, baina Imanol Goñintza zelako beretsi izango zen, gaurko moduko lasterketa bat. Irabaztetik gertu gotiaz, gertu gonda, minutu azpikik atarra xau, Ibai Angulo Goñiri. Ez que esan biharra dago, isa marka bat, pasau dela. Imanol Goñik azkenekoz aloineko igoeria irabazionetik. Ez dakit, arrezkero urtero parte hartu dauen, hainbatetan bai behintzat, baina berriz be, podiumera igotia, lortu da. Earrantzat polita izango da, seguru. Hor Arxier Artola helmugeratzen, Sorone taldeko lasterkaria, mezketarra. Eta ba. Hauek denak Zegama Izkorri lasterketa prestatzeko bidetan, eta, Hilabete gutxitxu hau, faltako da. Ia, Zegama... 3 aste, baina, 3 aste buru, gaur 3. Macias mogukoak izaten duzu, ez da, harrik, distantzia luzetarako ibilita, eta, holako lasterketak ondo etortzen die sutu bat hartzeko, eta entrenamentu modua, eta zuk dakotzun dena emateko. Tira, emoten dauenez, komentatu dugu modura urtengo nobedaetako bat, sarixei dagokizonez Sagaz sarixa izan da. Oin arte zuzenekoan egon ez dan pertsona horrentzat, Sagaz sarixa igaz
zenduzan Asier Sagastizabal Sagaz Oñatiarran omenezko sari bikoitza da. Eta, bueno, antolakuntzan urte asko inditulako eta tira haren omenezko sari bada. Artzanburutik helmugarako jaitsieran azkarrena dianek, zazki eder bat eruengo daue eta momentuz behintzat, emuten dauenez, Imanol Goñi, bigarren zailkatu dan, Imanol Goñi da, sari horren irabazlia. Ez dakigu, errekorra ondu dauen edo ez, izan be, errekorra hausten dauen horreik 100 euroko sarixe izango daue, eta gizonezkotan errekorra Jonut Zinkak sarri eben 32 minutu eta 58 segundukin, eta Malenosak berriz emakumezkotan 37 minutu eta 58 segundukin, eta zuzeneko irudixak dia honek, zalditegiko irudixak, izan be, Ainara Uribarri, ja azkenengo kilometro horretara jau barri, beranzko bide hortan, eta minutu gutxi barru izango Oñatiarra hementxe, helmugan, Oñatiko plazako helmugan, hone be, lastarketa izugarri xain hostia. Bai ez, hor ikusten dugu ez, erlojue behira, bere buruan denbora eukiko dugu zati hortan zenbat, zati horretan zenbat denbora egiten duen ja kalkulauta eukiko dugu eta esango dugu ez, denbora ugisteko aukera daukat, edo ez, edo bai. Nik uste hemen gaina zati hortan ja zalditeiko azken zatian daula, aurretik motil bat dauka, erreferentzi modu hartzeko. Eta hortxe iruditan, Ainara Uribarri ikusi dugu, baina oin, atzeko kalera sartzeko prest, ja injar danak ez dakinik agortuta, baina azkeneko metro honetxerako bintzat zerbait gelditxusako, Xabi Urbinako irudiotan, atzeko kalera sartu barri. Dana emanda. Ingurukuen bera saliak animeiten, eta saliak noski Xabi Urbina bea animo guran. Igaz, bera izan zen, lehenengo Oñatiar azkarrena, aurten be muten ebenatik bera eukan. Favoritotzat hartzen eukan. Oñatiko herritar azkarrena izateko boleto asko eukan Urbinak. Eta ontsa bertan entzungo dugu hemen gure albotik zela pasako dan eta zela jasoko dauen merezitako txalo zaparradia, honek be sekulako lastarketi egin jau. Beñat Madariaga ikusi dugu hor denbora aldetik izan zekiela, behakin batea oiana. Kurruka hortan, baina deabruak isutu dau, bengala hori, eta Xabi Urbinari emongo xa ongi etorri xa Oñatiko plazara. Bea izan dalako Oñatiar azkarrena gizonezkotan. Xabi Urbina orduan, bigarren urtez jarreixan, Oñatiar azkarrena Aloñako igoeran, 21. edizio hontan, Urbina bera, Oñatiko korrikalari azkarrena. Minutu eta 19 segundu. Denbora oso hona ina Urbina, bi ordu eta erdi hori jaitsita. Lan txukuna egin jau, Oñatiarrak be. Zalditegira bueltako gara berriz be. Hemen da, ja, Ainara azken zatian, azken... Jaitsiera hortan, ez? Bai, pixka bat, ez? Lehen esan duzun bide berri hori, ez? Ez dakit, hau bera dan, edo ontxe? Hau da, bai, egun bi urte edo jarri zuen bidea, eta, beste emozio puntu bat ematen dio, ez? Mendia asfalto gehiago sartu behar guek endu, eta emozio zati eta nekagarri bat gehiago, ez? Bai. Azkenen, hor hankan nun zapalduko zuen ikuste ez dezulare, injarrak ondo bideratu eta eman barra daude, eta ikusten danez Ainara nahiko solte diko, eta... Eta ardura hori barik, atzatik zein eukiko eta dauen ardura hori barik, eixau norbere denpora horreik betetzeko helburuakin, baina podiumeko lehenengo postura igoko danan, inuko zalantzari barik. Bai, nik uste norbaitek gaina esan izango diola, ez, erreferentzi puntuk eta zenbateko tartea zeuken bigarrenako egin, eta zuk esan bezala, denbora beak zeukan denborakin... Hori jakitiko dauden beak, ez? Bai, lastarketa ziar. Bai, jendeak eta esango ziren zenbaten minutuko tartea dagoen, bai Aloñan, bai eskistan, bai Artzanburun, eta erreferentzi horrekin beak gestionatzeko karrera indu, ez, azkeneko zatin.
ikusiko dugu, gizonezkoak podiuma oin denporatxo bat aiau da, gainontzeko lasterkarixak aieten David, ikusiko dugu, aukera idakun edo ez, Ibai Angulo hori galdera pare bat edo iteko, eta noski, Ibai Angulokin batera, Ainara Uribarri iteko aukeri edukiko dugun edo ez, bitartean, korrikalariak helmugara aiau eta aiau David, Ainara Uribarri beha laizzer azken txampan, azken maldatxo aiauko da, minutu gutxi barro, eta hortik asfaltua sartu eta herrigunera, hori da. Eskuagatzera, egarri, aprobetxatzen du tartetxo bat, urtragotxo bat egiteko, orso flaksetik. Ikusten da, izer dituta eta beroa humedadea ingo ziela hor goran. Giro ikaina aparta, goran aizetxo eukiko behan, baina berak esten ala, eta hortxe Santa Luziara aiau barri da, Ainara Uribarri aurreikuspenan artien sartzen zen, oinatiarra lehenengo sailkaketako aukera zituen, Joma taldeatik aurretik Brooks taldean ibili zen. Eta aurten Joma taldea fitxatu berri eta denboraldia uste ja hasita dabilela, baina denboraldi honi talde berrian eta garaipen batekin estreinatzeko modurik onenian. Herrian gaina ez. Horre dakon, bere zitasun horrekin, honi ziur oioi portixia garriko esakola atzeko kalean sartu ala. Bai ez, lehen esan nun bezala ez, hau amestuko zuen noizbait. Eta barkatu Iban, gehixau, 2 edo 3 urtetan podiumera aiau eta punta-puntako eta elite mailako korrikalariak izan da aurrian, noski podiuma oso emaitza ona da, baina zer esanik ez, podiumeko lehenengo koskatxo hortara igoti ez da. Ez dakit ondoan daukat bere mutila Ander Uriarte dan, batera doiaz, imaginakin ez dut oso ondo ikusten, baina hala ere, erritmo politian hor, bere zaubidean, erlejoari begira, 100 kilometroak, atzeko kalaiko irudia berriz, jendez gainezka. Ikusi dugu, Aitor Urizar oinatiarra da, nerrikidiekin. Hau ere polita. Eta bidea zela estuketan da norre, atzeko galian. Lehen ikusi du irudi batzuk betetzen zijola eta oan ja ikusten da irudietan. Ondo beteta, gainezka. Azkon leku guztukoen izango da hori, lasterketik ikusteko, mendixan da politia da, baina azkenengo metro horreik azken metroak hortik plaza baino ja jendez gainezka, oiloi purdi jartzeko mogua, ez? Bai. Tira errepaso bat iti aldera, 2026ko Aloñako igoeran, alegia 21. edizioan, lasterketan 21. edizioan, Ibai Angulo, Azpeitiarra izan da azkarrena, haren atzetik Imanol Goñi, eharra, aiau da, eta Imanol Goñi esan dugu moura, atzetik aurrerako lasterketi egiten, eta oso maila altuko lasterketi egiten, eta Irazu Aranburu maila bierra. Izan da podiuma osatu dauen gizonezkoa, 3. gizonezkoa, eta hortik aurrera, ikusiko dugu, zeintzuk osatuko dauen emakumezkoen podiuma, jakin badakigu Ainara Uribarri izango dela lehenengua. Minutu bateko buelta hortan ebitzen, urrengo 2 emakumezkoak burrukan, ez dakigu... Lehenengoa eta bigarren eta hirugarrena. Hori da. Ikusiko dugu Eurape ezela, azkenengo kilometrotan ez dutu inbiako daue, hain zuzen Lara Estebanezek eta Adiren Peñagarikanok. Gogorarazte aldera, Lara Estebanez 2025ko lasterketan 4. postuan sailkatu zen, eta muten dagoenez, minutu gutxi barru eukiko dugu ben gurekin Ibai Angulo bera. Gurekin jarriko da eta ia zer esaten dozku. Bera aurretik hemen ondako badalako, ez auketan dagoelako, zer esan gura dagoen Aloñako igoeran parte hartziak eta Aloñako igoera irabaztiak, eta
gurekin. Inara Uribarri mugara iritsi horretik gurekin egoteria guen izan be honek atzeko kalian sartuta dau. Ibai Angulo, hartu mikrofonua hola guztiek nahiko tranquilo. Bai. Lehenengo eta behin zorionak. Mertzi. Lasterketa bikaina inozu, Kompartiu. lasterketa bikaina inozu, hasieratik, erritmua esarri dozue horri bilizea irazu eranburuta zeue urtia gaindik gora jakrestatik aurrera eta biso batera, ez dakit zelako lasterketa izan da zuretzat? Egia esan, pixket pentsauta denuna baino zoze askarra juten demorazun. Aloina lehen urteko demoratan idotzeko intentziun azken, 53 minutu aldeti da ikusi eta hasieratik ja bastante Ainara. Hortxe iruditan Ainara ontxe bueltoko gara Ibaikin, baina Ainara Uribarri Oñatiarra bizpahiru urtetan podiumera sartu bai, 3. postuan bukatu, baina etxian irabaztia moduko ez zerreztau. Eta gaurkoan hasieratik bukaerara nagusi izan da Oñatiarra, nagusi izan da Ainara Uribarri, atzeko kalen sartuta daueneko. Lasterketiak bakarrekin jau, poliki denporia haundiketan fanda gainera, bigarrenarekiko eta 3. tarte hori haundiketan fanda. De abrua hemen dako behan esperuan aurki piztuko dau Bengalia eta Ainara Uribarri eskua goixan 2026ko Aloñako igoerako irabazlia. Ainara Uribarri Oñatiarra garaie etxian sekulako lasterketia egin jau herritarrak eta mereziutako garaipena. Horra, herritarren txalo artean zeharkatu dau, benetan berezisa Uribarrintzat garaipena. Eta hemen irri fartxu ikusten dugu Seidor Salakin hainbeste urtean txoiten ibilidan garaipen hori helduxakolako. Ontxe laizterre gongo berakin hemen Ibai Angulo dakulako gure onduan eta jarraituko dugu berakin berbaiten esan duzu. Espero baino lasterketa azkarraua izan dela, baina ondo nortu dituzu inarrak. Egia izan, hoxe azkarru jo geha, baina bastante komodo sentiu nahi zubidan, kontrolatzen. Iratu ipinia atzenin aurretik demora basun da hoxe zain naiz behan atzetik segitzen, nire rindu ipiniz baita kontrolauzez pasatzeko. Eta bajadako ikusiet, aguantatzeko modune hola eta atzenengo kilometrotan azken estutu bat jotzen zain naiz, pixket arti atea eta hortik enmeta demorazu batzea behira ez ikusteko gogukin. Hori izan minotzun, ikusten jugu atzera begira guk zeure irudixak geukan jaitxierakoak egazka, jaitxizara gainera. Ez dakit, injarra apur bat geratuko zatzun eta horrei denak agortzen. Baina Imanol Goñi bigarren, ez geben espero esan dugu, atzetik aurrerako lasterketa bat injauela eharrak. Eta arek ez dutu ona, pentsaitin dut arei tartetxo hori mantenketiak lana izan dela zeuretzat. Enun bat espero, ametan ikusiet bigarren aia dela, ez dela ikusten nun irazuzet horrela eta Ibai Zebrian atzetiken. Eta ez dit harritzen ez da ere, Imanol Goñi beti biltzea olako bajadatan ondo, Aloñako iberako lasterketik oso ondo ezagutzeu. Eta asko posten naiz behati baita, azken urtetan behakin ibili naiz karreratzutan kointziditzen, da ikusi zuen bezala demorazu batzea behira, nahizelako asfaltoko tramotan esan honun korrekela askarrena eta bildur askokin, inork izan errapatzeko. Tira, zuk igaz parte hartu zuen, zazpigarren bukatu zuen lasterketi ez da, aurretik parte hartutako zinean, Aloñako igoeria zauketan zeben orduan, aurten igaz parte hartu zebelako, eta pentsatzen dut, nahiz eta ezautu, mendixan hainbeste jente eta hemen atzeko kalian sartu eta jentiak bidia estuketiak eta horrek oioipurdixa garriko xebela norbera, ez? Haitutan egon Aloñako egoerako ambientie ez dela beste inon ikusten, diaurrukin, eta gaur indun egualdiekin ikusia, bai mendilen, bai herri bertan kiston jendetzi onda, eta plaza zehartzeako, oioipurdi jarri zat, oain kasi antzeko nago, eta errekta luzin arren, olako latukin alde zerrazoitea meta ehatzie, así que kistona, danai banaka ezin eskertu, baina hemendik entxe dana eskertzeiet, hona etortzie. Guin deskantzorako tartetxo bat hartu biako zu, baina ez dakit aurrerantzian dozen astetan eta zer asmo dako Ibai Angulo. Bain, astetxo batzuk pixke deskantzo, lehenko aztin eukin nunda beste lasterketat, baina pirila, maiatza, ekaina, beti izate lasterketa askon hilabetiek, eta maiatzen eukikot nire herrien azpeitin
domusa teknikarreria eta gero jakainin Espainiako txapelketa udaran arrela zaitu txiki bat hartzean, buruz pixket despejatzeko eta iraiatik aurra berriz ezekio. Oso ondo, sorionak, sekulako lasterketi inozu bai eta gozatu, deskantzau, eta ia aurrerantzian zer dakarren Ibai Anguluntzat mendi lasterketek. Eskerrik asko. Esker zuei. Gero arte. Horra Ibai Angulon hitzak, ikusi dugu iruditan Ainara Uribarrik zeharkatu dauela helmuga, behin eta berriz esaten gabitz, lasterketa izugarri zein jauela oinatiarrak, eta, espero harren, beak irabaztia, sorionketakoa da, zein jauen lana. Bai, ez, esan dakoa ez, azkenen Bida, hemen iruditan ikusten duguna ez, lasterkari bigarrena iristear. Bai, ez dakit zehazki zein jan. Nik esango nuke Lara Esteban ez dala, ez dakit, seguru, biako irri garaiako dialako eta, ez. Baina nik uste Lara Esteban ez dala, eta, tartea mantendu dugu ez, orduan. Bai, lauzpagoz minutu izan dira lasterketa isa danian ziar, baina Europe bigarrenak eta hirugarrenak Lara Esteban ezek eta adiren Peñagarik ganok euran lehia partikular hori euki dugu eta badirudi ez, lehazpiarra izango dela hemen Oñatiko plazako helmugatik igarotzen hor daku, behatzi dorsalakin ontxe konfirmauko dugu zein jan, hain zure Lara Esteban ez esaten gebitzen modura berak zarkatuko dau Oñatiko plazako helmuga bigarren postuan eta hortaz, 2026ko Aloñako egoerako bigarren emakumezko azkarrena izango da. Honepe, lantxukuna egin jau, ez? Ez zuken papel samurra, bagenek igulako, eta ja, gehixen bat, urtean gaindituta, zer ekarri aleben lasterketiak eta Ainara Uribarri izan altzala, hor lider eta, arazo handiri barik ibiliko zan korrikala isa, baina bigarren postu horren burrukarako, ezer esan amun dago hone bitzak, ez? Bai ez, hor baina iruditan eta deabruak sartzen, esan duna ez, Ainarak bere ritmoa jarri du, bere martxa jarri du, eta hauek, bigarren zati hortan eutxiz, borrokan ibili bai bigarrena bai hirugarrena, azkenen Lara heldu da garaile hemen, baina lantxukuna eta ez, nik uste gaina bere denboratik jetxi duela, lehen aurreko urteteken eta horrek garrantzia handiok ez. Lara Estebanez helmugara jauta, horrek esan gura dago hori da, hirugarren emakumezkoa urrin ezintzala ibili, adiran Peñagarik gano dagoeneko atzeko kalien sartuta eta hemen txalo zaparradia entzuten hasitia gauz. Hirugarren sailkatu da, adiran Peñagarik gano urretxuarra, haren taldekide Larakin, burruka politia izan dago bixak Legazpiarra gaiendu da urretxuarran aurrian, baina eskaini dozku lehenengo postu horrekiko burrukan espada podiuma zeinek osatuko zalantza hori geukan hasieratik eta eskaini dozku lehia politia. Bixek ala bixek sekulako lasterketien jau eta adiran jaurruakin batera sartuko da Oñatiko helmugara, Aloñako igoerako eta batgarren edizinoko helmugara eta hortaz bai gizonezkotan baita emakumezkotan honek sinistu ezinik hirugarren postu hori dagoeneko osatuta ditugu podiumak. Gizonezkotan Ibai Angulo nagusitu da 2026ko Aloñako igoeran. Imanol Goñiaren atzetik bigarren postuan eta hirugarren astu itxatetik honen izena, Irazu Aranburu, hori da. Maiabiarra eta emakumezkotan berriz Ainara Uribarri Oñatiarra lehenengo, Lara Estebanez bigarren eta adirane Peñagarik gano hirugarren. Lasterketa zoragarria. Eta horiek imatea, esan beharra dugu ez, lehen Oñatiarra Xabier Urbina, mutiletan eta nesketan, ze esanik, Ainara Uribarri, lehenengo bai neskatan eta bai lasterketan bertan. Ikusiko dugu Ainara Uribarriz gain, zein jan urrengo helmugaratzen dan emakumezko Oñatiarra eta bitartean poliki
hoxe, helmugara aieten Davidz, lasterkarixak, Ibai Angulokin egon garen modura, ia Ainara Uribarrekin egoterik dakun urrengo minututan, ze nahi guztoko esaten jakitea, ez zela bizitzan duen behak lasterketia eta zer suposatzen dauen behantzat, hortxe ikusten dugu 3 podiuma osatu da behin 3 emakumezkoak arraski atarako dauela pentsaien dut oin, baina imagina egiten dut berezix esango dela Oñati Arrantzat herrixen irabaztia esan dugu modura hainbeste podium inoztian, bintzat podiuma bai, baina podiuman lehenengo koskara igotia. Bai ez, lehen esan bezala mestutako gauz bat izango seguraski, eta etxeko lasterketan podiumen lehenengo kajoira iotze horrek ilusio handi ingo xau, eta pozten geha begatik, eta ondo irabazita ez. Hor ikusi dugu, errepikatu dugu etengabe, 5 minutuan Ainara Uribarri baino 5 minutu geru hau hau da Lara Estebanez, eta 7 minutu pasatxuan adirane, hortaz Oñati Arrabe lortu dut tartetxo hori handiketia, eta horra irudiotan Aloñako igoeran 21. edizioko emakumezkoen podiuma bitartean beste korrikalari batzuk poliki badabitz helmugara aieten, eta esan dugu modura gizonezkotan Ibai Angulo Azpeitiarra nagusi, emakumezkotan berriz Ainara Uribarri Oñatiarra lortuko dau txapela. Hortxe errepikatuta, emakumezkoen podiuma osatu dauen korrikalaritzak, Ainara Uribarri, Lara Estebanez eta Adiran Peñagarikano, eta hortxe irudiotan korrikalaritzak askon txoko gustukoenera egiten, batetik esangura dagoelako helmuga geroz eta agertu dagoela, eta hori askok eskartuko daue, eta hortxe dago. Ibanzuk esan duzu poliki goizian zierro goiala beteten atzeko kaleko gune hori, bogako gunea esatexona, eta dagoeneko jendez lepo atzeko kalia, jendieri korrikala isei harrera iteko. Ikusten dugu hor, poliki badabiltzela, gainontzeko korrikala isak helmugara iristen, ia datozen minututan Ainara Uribarrekin egoteko aukerari dakun, baina ezin askoz gehiago eskatu, gaurko egunari. Euraldi paregabia, lehia hundixa, bereziki gizonezkotan, emakumezkotan podiuma osaketako hor burrukan ibili dira, baina bereziki gizonezkotan egonda hor burruka hundixena, eta bai korrikala izentzat hortxe Beñat Madariaga pentsoixate ez dakit jagar berazan, tira, esaten gabitzena, korrikala izentzat bai, saletu entzat bai, egundoko eguna. Bai ez, giro aparta, bai zale entzat eta bai korrikalari entzat. Oain bukatzen nahi dien antzako beroa gertu batzen izangoa, egordi partea, eta gehiago sufrituko dela nik uste, baina goizetik zeon freskurakin eta ateran giroakin, bai ikusle eta bai lasterkarik gozatu izango dela nik uste, eta azkenen hori da, festa bat antolatzea hemen, herri antzat, herrira etorri nahi du mantzat, holako lasterketa bat egin, holako igualdi egin, holako parajetan ibili, eta gerokok, Segama txiki deiketan txobela askok, ez ondo zuzu gelen, eta ondo merezituko izena alde batetik. Infernura igoten dialako, korrikala isak, eta bestetik, gero ikusteik ez dagoelako helmugan zelako giru dauen. Minutu gutxi barru izango dugu Ainara Uribarri gurekin,
hasiera baten deskantzu hartu eta oin hostian hidratau eta kontu horrei danak egin behar esaten dialako. Protokolo guztik, ondo azkenean nekatut erizentzea, jateko batzuk oso izaten duen beste batzuk ez, garria, haulako beroak gehiago, eta deskantzua ez, pixkat nun zauden, Ainaran kasun irabazi duelare asumitu eta oso ilusioi eta disfrutatzeko tarte behartu eta gero hemen izango dugu gurekin ez. Errepaso modura, gizonezkoen salkapena daku horri irudiotan, Ibai Angulo lehenengo, bigarren Imanol Goñi eta hirugarren Irazu Aranburu Maiabiarra, eta emakumezkotan esan dugu Ainara Uribarri izan da lehena, Lara Estebanez bigarren eta hirugarren salkatu dana Adirane Peñagarikano denborei dagokizionez. Jaitxieran emuten dagoenez, Imanol Goñi eruango da Saga Sarixa, lehen hau, holaxe izan bizala esan daue, eta emuten dagoenez ez da inok gainditu eharrak esarritako denboria, esan dugu 36 minutu eta 41 segunduan inau Hartzanburutik hasi eta helmugar arteko bide hori dana, jaitxierako hortan bigarren, irabazle, lasterketa osoko irabazle izan den Ibai Angulo 37 minutuan, arg esan dau, ez dala korrikalaririk azkarrena asfaltuan eta horrek sortzen otzala bilur puntu hori, batek kasu honetan Imanol Goñik harrapoko eteben edo bilur hori eukala, baina, 19 segundo azkarra jaitsi dau Imanol Goñik, hau da, Ibai Angulok be, jaitsira oso ona, egazka jaitsi dau. Bai, ez, horrik usitazion jaitsira, aurreko urtetako denborakin eta konparatzeko oso zaila zen, lehen hau komentatu du bezala 17. kilometro hortan pasatzen urjauzioekin eta luizioekin, terrenoa etzan samurra ongo eta denboratan ikusten da ez, azkenen 36 minutu eta ez dakiz segundu zen, bai, hor bueltan ibili da jetxieran Imanol Goñi bat, azkarrena, eta errekorra zeon 30 minutu eta 48 segundun, eta Malenenare gertu 37, horrek nik uste esan nahi dula pitin bat, ez, komplikau dela jetxiera, baina ondo estutu dula, ez. Hori da, zuk zeuk aipatu dozu, Imanol Goñi jaiztean oso ondo moldatzen dela, eta podiuman sartuko etesan edo zalantza horrekin genbiltzenean esan dezen. Kontuz Imanol Goñikin, jaitxieran oso ondo moldaketan da, gainotzeko korrikala isabe bai, baina Imanolek badaki zer dan aloinan jaiztia eta zuzuk esan duzu. Horre burruka hortan oso ondo ibiliko zela. Eta gurekin daku, gaurkoan emakumezkoen lasterketako irabazle Ainara Uribarri lehenengo eta behin zorionak Ainara. Eskerrik asko. Ez dakit, guk komentatu dugu urtia gaineko paso hori zeharkatu alaz bat belarrerun bidian nahiko bakarrik ikusten zintugun eta enbuten lasterketia bakarrik iteko aukera asko zela, ez dakit zukola aurre ikusten zeben eta zela sentiu zen lasterketa danean. Bai, egixe esan ikusinen inskribiuzian eskak, apena malen entzegoela nivela jarteko eta, azkenean karrerea ite urte naiz. Aurte manek isen Aloñako puntan inoiz baino azkarro gongo nintzala, fuerte nau. Eta, dana mundote karrera anean ziar, disfruta baino bai, Aloña arte fuerte fan naiz. Gero krestia pilima lasaitxu hartu dut, eta bajadia egun dana musketara. Ikusi dugu gainera, denbora tarte txukun bat ataten ibilizarela zure jarraitzeiei, gainera denbora tarte hori handiketan ibilizara, indartxu sentidu duzu zeure burua? Bai, aurten egixe esan inoiz baino gehiago entrenau dut. Azteko entrenamendua gozo oso ondo fandia, Aloñako bueltia be aurten osorik 3 aldiz inot, arrean naburuz ikasi arte eta egualdixak lagundu hau. Bero inau, baina oso zikoen bakoitzan bere denbora bajaiteko. Ez dakit, zer esangura dauen zuretzat, herrixean, hainbatetan parte hartu dozun eta hainbatetan podiumera igozaren lasterketa hau irabaztia?
Bueno, netzat nire kirol ibilbidean Aloña irabaztia nire helburuetako bat izan da beti, eta bueno,